Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztioi, Goiuri Mai, egun on, mahai zapia ekarri duzue? Egun on Iñigo, bai, eta ogitarteko batzuk, entsalada eta olibak. Egun on ekipo, nik neuk ere ogia, postrea eta ardo on bat ekarri ditut. Ben, orduan dena prest dugu gaurko munduko eguna ospatzeko. Piknikaren munduko egun zoriontsua opa dizuegu. Lore etxean biziko gara, hesi guztia gainditu ondoren, sasiz beteriko lurrantzuetan, baratz berria landuko dugu. Etxe zahar eta huts guztietan, mamu ikaragarri bat dago. Jatorriz, piknika aristokraziarekin artean modako ekitaldi bat zen, non gonbidatu bakoitzak janaria eramaten zuen. 1789ko iraultzaren ondoren, beren errege parkeak publikoarentzat ireki zituztenean, frantsesak pikniken joera modernoa hasi zuten. Aizu, galdera bat, uste duzue posible izango litzakela piknik kultural bat egitea? Piknik kultural bat. Bai, bakoitzak zerbait kulturala ekartzen du partekatzeko eta gero elkarrekin gozatzen dugu horretaz. Piknik kulturala kontzeptua gustatzen zait, nik musika eta liburu bat ekarriko nituzke. Eta nik pelikula bat, telesail bat. Ba, nahi baduzue, aperitibo txiki gisa, viral bihurtu diren 38 film labur ekarriko ditut. Gainera geroago antzezlan arrakastatsu batean egokitu ziren. Ba, pinta ederra dauka, bota Mai. Oso berdea da, eh? Eta animaliak ditu. Beraz, piknik baterako egokia da. Izenburua Green Porno. Green porno, porno berdea Mai, benetan. Bueno, lasai Iñigo. Green porno, animalien erreinuko sexualitateari buruzko film laburren saila da. Telefono mugikorren pantailetan arrakasta izan zuen lehenengo sailetako bat izan zen. Modu, Bale, bale. modu sinple eta komiko batean, animalia askoren sexu bizitza bitxia erakusten zuen. Eta gero antzezlana bihurtu zen. Bere sortzailea, zuzendaria eta protagonista ezin zen beste inor izan. Isabella Rossellini baino. Nik atzo bi uso ikusi nituen larrua jotzen, baina usoek larrua jotzen dute. Akaitzi galdetu behar diot. Raroa egin zitzaidan. Blue Velveten abesten ikusi genuen, 1942ko gaurko egunean jaio zen Roman Isabella Rossellini. Isabella modako mokadu ona da piknik kultural hau hasteko, baina uzten badidazue bertako produktu bat ekarriko dizuet. Itziar Ituño. Gaur Basauriko aktorearen urtebetetze eguna da. Zorionak, Itziar! Loreak, igelak, izenburu horiek piknikarekin lotura daukate, ezta? Bai, baina ez ahaztu La Casa de Papel, Errementari, Hil Kanpaiak edo Ilargi guztiak besteak beste. Eta beti ikutu berezi bat gehituz parte hartzen duen proiektu bakoitzari duplarekin egin zuen honetan bezalaxe. Bilakatu ginen hondartza, ah. Ta dena paretzen denean, elkartuko gara bidean berriz. Zu eta ni, ua, aurretik daukagun bidaia, eraikitzeko garaia baita. Iñigo, zuk esan duzu musika pixka bat ekarri behar zenuela gure piknikera, ezta? Bai, 1942an jaio zen Liverpoolen munduko baxu jotzaile eta abeslari ospetsuenetako bat, Paul McCartney. McCartney garai guztietako kantagile eta artista arrakastatsuenetako bat da. 60 urrezko diskorekin eta ehunka milioi album eta single baino gehiago saldu dituena, bai bakarlari gisa bere lanean, bai The Beatles taldearekin. Bitxikeri bat, 2200 artistak baino gehiagok The Beatlesekin egindako Yesterday haren abestiaren bertsioa egin dute. Herri musikaren historian bertsio gehien izan dituen kanta da. Eta hain ezagunak ez diren arren, baditu bere bakarkako ibilbidean harri bitxi batzuk. Orain. Ba, entzun dezagun bera. Kultur plater hauen ondoren poesia sorbete bat ondo etorriko zaigu, ezta? Poeta zoragarri bat ekarriko dut. Portulgarra, Portugaldarra. Portugaldarra da eta Nobel saria irabazi zuen. Eta duela 16 urte hil zen Lantzaroten. Ba, sorbetea merezi duzue, bai, 2010ean hil zen Tiasen Jose Saramago idazle, novelagile, poeta, antzerkigile eta kazetari portugaldarra. Portugaldir... Ai, ama, politikoki Saramago oso pertsona aktiboa izan zen ere, eh? Ateoa, komunista eta ezkortzat definitzen zuen bere burua. Aizu, Goiuri, beste hiru sorbete atera ditzakegu norbaiti eskaintzeko? Ba, noski bai. Saramagoren poesia ez da inoiz amaituko, baina nori eskaini nahi dizkiozu ba? Ba, badakidanez, Nekori, Noari eta Xabiri sarean ia ikustaldirik lortzen ez duten abesti horiek gustatzen zaizkiela, musika bitxikeri hau eskaini nahi izan diet. Andrés Stañarok abestutako Saramagoren poema bat, Kabalaria. Eneko, Noa, Xabi, sorbete hau zuentzat. Cheguei esporas ao cavalo e os sentimentos exaustos deram saltos do regalo das gualdrapas e dos faustos, das gualdrapas e dos faustos. A relva xeiraba palha, desmanchei. Zure baimenarekin, Mai, beste liburu bat ekarri nahi nuke gure piknikera. Abentura zale baten biografia. Abentura zale eta esploratzailea? Eta norvegiarra. 1928an hil zen Roald Amundsen Barents itsasoan nonbait, Ozeano Artikoan. Erreskate operazio batean hegazkinez bidaiatzen ari zela. Amundsenek itsasgintzako prestakuntza bikaina eta biziraupen teknikoetan trebetasun berezia zuen neurri batean neguko kiroletan izandako esperientziatik, eskimalen bizitzan eta aurretik egindako espedizioetan ikasia. Norvegiar abenturazaleak Hego Polora iritsi zen lehen espedizioa zuzendu zuen 1911an. Azkenean, piknik kultural on bat festa bikaina bihurtzen da, ez da? Kultura delako ospakizunik handiena. Festa ospakizuna uste dut piknika amaitzeko musika ezin hobea dudala. Italiarra? Abeslari, dantzari, aktore eta telebista aurkezlea. 1943an jaio zen Bolonian eszenatokietan. Nortasun eta indar handia zuen plaza emakume bat Raffaella Carrà. Raffaella cosa fai? Fiesta, che fantasia! Senza di te cosa farei senza di te? E ho capito che non si deve dire mai la verità. Ecco perché faccio questa festa senza di te. Festa, ma che bella questa festa. Ma che bella questa festa. Questa festa, questa festa senza te. Eta laster kultur parrandazale gehiago batuko dira festa honetara. Akaitz Sarasolak azterketa ote dakar, misterioso datorkigu. Ines Osinagak hainbeste meloi ekarri zituen atzo beste tarte bat eskaini behar diogula gaurko saioan. Eta zurekin, Mai 28. Amarotzeko antzerki astearen egitaraua errepasatuko dugu, gutxi falta da. Plazer bat izango da. Ba, jaso piknikaren mahai-zapia eta hasi egingo gara sintonia barrura. Elkartzea eta partekatzea beti da aberasgarria. Kulturaren sorbeteak beti dira freskagarriak. Egunon zizka mizka zale portugaldarrok. Ekainak 18 ditu gaur eta osteguna da, ongi etorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete, hau gosea piknikaren buelta honetan. Zuekin entzuleok Mai Gorostiaga Pozu, egun on. Egun on portugaldarrok. Eta zuekin entzuleok, Xabi Arrieta Gonzalez, egun on. Egun on, egun on. Noa Gaztañaga Oiarbide, egun on. Egun on. Eneko Iturbe Otamendi, egun on. Egun on. Goiuri Zeizarandi, egun on. Egun on. Egun on, Buletz. Buletz! Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 1408garrena du, goizak 10:19, ekainak 18, gu 5, hurrengo bi orduetan, zuekin bat egiteko asmotan ongi etorri guztioi, Naiz irratian zarete bai, bigarren kafean. Ba, entzuleok, goizeko 10:20 eta guk kantu honekin abiatuko dugu gaurkoa. Gure txatean, egun on guapos, mahai prakamotzetan, hori berria da. Akaitz Sarasola ere ari da sartzen gure atetik, esan dizuegu misteriotsu etorri dela gaur, ez dakigula zeri buruz hitz egingo digun, baina prest gaudela azterketa egiteko bada ere. Hori berria da mahai prakamotzena nonbait, bai? Bai, egia da, eta ze kurioso, porque prakamotzak eta sandaliak hasten zarenean jartzen da, como que uda iritsi dela, ez? eta bueno, batzutan gertatzen da maiatz hasieran, eta beste batzutan beranduxeago gaur bezala. Ba, aizu, ondo, hola sentitzen bazara, dena ondo. Nire maite duta da, ze ederra Tolosa, hiru Tolosa reskatu erreportaia, eta egin gora Letamendia, Iñaki, Goiuri Ezeiza erregina, eta Ibai Romero. Haze hiruko osatu Ez dut duen. ikusi nik erreportajea. Nik badaukat dagoeneko nere WhatsAppean. Flipatu dut, 107 kuadrilla Tolosan, benetan. Bai, eta akaso erregistratu ez diren beste. Larunbatean zenbat lan izango dudan, ze gogok sorbetea hartzeko zuek bai sorbete goxoak. Igual aspaldi esan dioten gauzarik politena da. Sorbete goxoak garela. Nun daude gazteak? Hemen daude gazteak. Bueno, gazteak. A ber, Mai, nun daude gazteak? Baziren hemen, beraiek iritsi baino lehen hemen gaztek baziren. Hori da, orain Gaztetasuna ez dago karnetan, hori gazte gehiago orain, kopuruan. Bai, eta orain gazteagoak iritsi dira. Hori bai, gazteagoak. Bueno, arimaz ez dakit, esan zizuen lehengoan nahi hartu ez dakit, eta bai, bai, bai. Egun on gaztiak, dio Indiokerrek, daudenak ez dira nahiko gaztiak, Gorka, hori da Indioker, ondo ari zara zu. Claro, zu ere Indioker zara, gaztea, baino pixkat, bosgarren gamakoa, gu bezala. Hor jatetxetan badakizue, produktua erdi egosita eta erdi prestatuta ekartzen dutela eta gero zerbitzatzen dizutela, hori bosgarren gama omen da. Gu ere halakoak gara, pixka ja erdi kozinatutako jendea, bai. Dantza 60, Nora ezin eseri, zer gertatu zaizu Nora? Ez que Arazoak. Nola ez. Zeuden kaskok, gurpilan arteen. Bai. Korapilatuta, Bai, hoi da, bai, katramilatuta. bai. Ez da ezer, eh? Hitza topatzeagatik, ze pixkat usap Bai, zero ez dakit. giroan zinen, eh? Esan Usap Portugal, zero. a ber, esan Portugaldarra. Portul, Mai, mira, daukat jolas bat zuretzat. Zerua portugaldartuta dago. Wow. Nork desportugaldartuko du? Desportugaldartzen duen desportugaltzaileak Portugaletan ikusiko du. Zubi esegitik zintzilikatuko dugu. Eta hirukote gaztia justu iritsi da, eh? Bio Goiuri beti ondo. Bai, ordun puntuak eta ona. Ei, Edita Brokosek egun on, zuekin beti nago, beti zaude zer? Zaudela edo beti pozik zaudela? Edo bi gauzak, Edita. Akaso bi gauzak? Bazaude gu entzuten, eta pozik gainera. Ba, guk maite duten tarteari ekin behar diogu, eta horretarako Mai Gorostiaga Pozo, zuri dagokizu nolabait gure gaurko lehengo meloitxo hau irekitzea. Bale, eta, venga, meloia eta, beida, eta kokretak eta marandinak. Hau da Portugal bezala, eh? Kokreta eta marandina. <laughs> Ba, begira, nola piknik eguna dela, nik ekarri diet horrelako maite duten zizkamizka, horrelako pikoteo, zuen baimenarekin, oso motzak, eh? Lehenengoa, besarkada handi handi bat, familia guztiari, eta familia musikalari 5 urte igaro dira, Javi Area, bateri jolea eta perkusionista hil zenetik, eta ez dakit uste dute referente hutsa askorentzako, eta pertsona bezala ba ezin hobea, ba, Javi Area maite zaitugu izugarri. Asko maite zaitugu, eta hemendik besarkada bat gaur Javi Arearekin gogoratzen ariko diren beste hainbat musikari eta gertukoekin, tartean burura datozkit oso oso gertuko zirelako, bai Pirata, bai Ritxi Salaberria bera ere, harekin ordu mordoa igarotakoak direlako, eta badakit gaurko egunean faltan botako dutela bai. Ba horiek, redoble hau zuentzat. <laughs> Eta beste biak, begira, gaur, biak bat, osea, batuko ditut bi kontzeptu. Bat, maite ditut ikasle guztiek azken txanpa honetan ematen duten, esfortzua eta dena, osea, ja bukatzen ari da klasea, bihar bukatzen da uste dut ikastetxe gehienetan. Gaur nire semea adibidez, txangoa joan dala Hernanira, piszinara, ba, bueno, ez dakit, uste dut ja ospatzeko, agurtzeko kurtsoa eta abar. Eta azken astetan egindako esfortzoa, orduak sartzen, eta bueno, kurtso aurrera atera nahian, eta ez dakit zer, ke egia da horren atzean dagoenak igual kurtsoan zehar ez du dena eman. Baina bueno, seguraski ikasle guztik izugarrizko indarra jarri dute azken txanpa honetan, eta maite zaituzte, eta aupa zuek, ospatu behar den bezala hau da. Eta bat dijoa kokretekin, kroketekin, <laughs> porque maite dut izugarri bigarren kafea bukatuta gero kroketa bat hartzea zuekin eta kaina bat. Eta nola semea ostegunero dator etxera bazkaltzea eta hemendik korrika joan behar naizela bazkari prestatzea, porque ordu erdi bat bakarrik dauka bazkaltzeko eta gero berriro ez bueltatzeko eskolara, gaur nola Hernanin dago piszinatan, Gaur bai. gaur libre nago, eta maite dut izugarri kroketa bat hartzea gaur zuekin ospatzeko ostegunak ikasleen alde txin-txin egiteko. Gaur kroketa jan dezakegu. Igual kroketa horri upgrade bat egin behar diogu. Uf, zer doi? Upgrade Ba, apuntatzen. Bai, ez da, baina esan dut, zer esan dut. Eneko upgradeak, eske Eneko adin badauka eta. Ez, a ber, Zizurkilen. Eske Eneko frantsesarekin oso ondo, baina ingelesarekin, <laughs> Bakit zizurkilko naizela eta hoi dena, eta bueno, herri txikik bake bale oso ondo, estereotipo hau, Guk ez dugu hori egiten, eh? Guk ez ditugu gutxiesten herri txikiak, eh? Vale, enun gutxi espero, Ah. ah. Zugandik. Baina, bueno, guk ingelesa oso maila altua daukagu, eh? Jakin dezazuen. <laughs> Eta frantsesan ere nahiz eta ez eman, baino Badaukazu. Bueno. Upgrade frantsesez mise à niveau. Bai, noski, Ibanekin. Ah, ya está. Zalantzarik gabe. La concrète, la concrète. Hori zen, zearen, Aznavourren abesti bat, ez? Martin Larraldek. Bueno, Mai, zure maite duta ontzat eman da, gero, aztertuko dugu mise à niveau, upgrade, edo ze letxe egingo diogun zure kroketari, baina Xabi Arrieta zure maite duta zein da? Bai, nik jarraipena emango diot, Maiek esan du nahi, esan du bere semeak aste honetan bukatzen dula, ba ni maite dut, ja asunto akademiko guztiak atzean uztea. Ja ez naiz preokupatu behar nota guztitaz, ja dena jasota, eta ja nao free, esatean alde hortatiken. Ja dena aprobatuta, eta ja karrera bukatuta, así que Xabi, gauza bat. Zuk irailean ez duzu master bat egingo? Bai, baina Asunto akademikoak atzean utzita, Bai. Zijoa pisu bat behiratzea. bazirudien beste etapa batean murgiltzen zarela, baina, Bai. Bai, Xabi, bai. Madrilen asunto ekonomikoak izango dituzu, eh? Bastante. Pff, Bai, bai, bai. gehiegi. Ah. Bai, bai. Bai, bai. Ja, ez gea hasita ja beldurtuta gaude. <laughs> Pentsa. Noa, zein da zure maite duta? Nere maite da, maite ditutela, bai ama. Portugaldarrak. Goizak. Ni nahiko umore onez esnatzen naiz goizetan, egia esan ez zait arazoik eukitzen. Badago jende asko, ba, esnatzea asko gustatzen zaiola, o lo hartzen dula askotan, <laughs> Baina nik egia esan, ez zait igual inoiz ez dut lo hartu, alarma ez dutelako entzun. De, Ez duzu inoiz lo hartu? Ni beti izan Orduan, naiz, beti, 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 beti. Zure bigarren kaferako, gure laborategirako iritsierak, 80% batean berandu izana, eta orduan, ez da, batxilergoan. iratzargailuaren errua, beraz. <laughs> Batxi-. Ez, ez, hau argitu nahi nuke, eh? Bai, bai. Ze, Xabi, Eneko, Bai. Igual Noa izango da guregana beranduen iritsi dena historikoki. Beranduen. Ez dakit, Alegia, eh? atzerapen akumulatu gehien duena. Orduan, Ez dakit, eske- nik, Eske hemen Eske, claro, Noa nahiko berandu hasi da. Bai. Osea, eta claro, denboraldi osoa kontuan hartu behar baldin badugu, imaginatzen dut, o espero ez behintzat. Claro, hor dago, Bai. iritsi ez zineteneko egun hura. Bueno, baina ni, Edo iritsi eta igual iritsi izan ez bazina hobe izango zatekeen eguna hura. Bai. Bueno, ni ere Iritsi nahi puntual. naiz behin edo beste iritsi izan du nahiz eta hemen inor ez egon, eh? Ah, claro, Behin baino baina gehiagotan, eh? hemen orduan egotearen ardura zuena da, eh? Ez beste ona. Igual, uste dute hemen denak berdin aritu behar dugula. Osea, claro, arratsaldeko 6etan hemen Goiuri lanean dagoenean, edo ni, edo zuek ez zaudete hemen, eh? Imanol. Imanol beti dago. Arratsaldeko 6etan estadistikoki Imanol gehiago. Bai. Jarraitu dezaket? Bueno, ni gustora negon zurekin sartzen, baina venga, bai, jarraitu. Bea hasi da, eh? Bai, bai, beak ireki du meloi hau. Osea, Bai. a ber. Orduan, esan nahi nuen goizetan, nik ez daukatela arazoik esnatzeko, eta nahiko umore onez esnatzen naizela, baina zer da goizetan okerrena ematen da alarma entzutea. Ez zait gustatzen. Ta, duela urte bete, joan nintzen, oain uluratuko eta hau, eh? Duela urte bete joan nintzen lagun batzuekin oporreta, bueno, lagun bati bisitatzea, eta hor, lagun guzti bat egiten genuen lo, ez da kuarto berdinen. Orduan esan genuen, bueno, batek bakarrik jartzeko alarma, ez dugu jarriko, ez dakit zenbat alarma, batek jartzeko eta esnatzea hoi, eta beste esnatzea, bale, ba, ni jarri nun alarma. Zer gertatzea, okurritu zaitenei alarma berezi bat jartzea. Alarma berezia pixka bat ondo esnatzeko goizetan. Esan nun, eske ez dugu jarriko alarma normal bat. Eta ze gertatzea, ahaztutan egon eta alarma berezi hoi gaur jarri zela. Ta soinua ez zan bat, atsegina. Bakizue nola esnatu naizen. Nola? Txakurran zaunkakin. Baina fuerte, fuerte baina. Ez, ez, hoi ez. Ez zan chihuahua bat, zan Jaski bat. zan txakur bat. Horrible. Ta, claro, ahaztutan egon, ta kriston sustoakin esnatu naiz gaur. Ta hola etorri naiz gero, no? Kotxaua. Eneko Iturbe eta Mendi? Bai. Hire maite dut zein dek. Mira, gaur maite dut, ze jendeak asko kritikatzen hau nire maite dutak direla nahiko, kuriosoak, esango du. Nik uste hitz hori ez dela erabiltzen, eh? Besteren bat. Eufemismo bat da hori. Bai. Arraroak, absurdoak, originalak. Bai, hoi da, originalak bai, hoi gustatu zait. Nere maite dutak orain arte izan dira nahiko originala, baina gaur, lasai gaur, sinpletasunera joko dut. Eta, bueno, maite dut, ba, jendeak esaten didanean, jo, abesti bat entzun nuen eta zutaz gogoratu naiz. Oh. Eta hori, polita Ze da, polita. eh? Egia da baita ni, ba, bueno, nahiko melomanoa naizela eta, ba, bueno, gustatzen zaiten musika, ba, nere inguru guztiari erakutsi nahi diot, ba, nere gertuko inguru guztiari behintzat erakutsi nahi diot, eta egia da, ba, bueno, nere insistentzia eta igual, ba, gehiegikeriak ere nekatzen dituela, baina, ba, bueno, gero ere, ba, Bueno, zozer ekarriko txiste hau Julenentzat, Noak ireki du meloia eta zuk melomanoia. Wow. Ez dudala nahi, zuen txisteek entzuten segi nahi mai. Baina, bueno, ondo, bizitza horrela da. Goiuri, zein da zure maite dut, a ber, hau altxatzen duzun. Bai, noski, begira, nere maite Bai, noski, dut bai, autokonfiantza zer den. Noski, Konfiantza baietz. Bai. Egia da, ez dakit ezagutuko duzuen kontzeptu hau, catch up culture. Hau da, soziologoek horrela izen hori jarri diote, ba, adin batetik aurrera eta bereziki gaur egun, ba, sare sozialekin eta gure bizitzaren erritmoarekin eta, ba, geratzen zarela lagunekin zure bizitzaren edo elkarren bizitzaren aktualizazioa egiteko, ez? Hau da, jartzen dugu data bat eta bai, egin behar dugu bazkari bat, bai. Eta elkartzen zara eta orduan konbertsazioa bazkari horretan da, bega, ba, Mike kontatzen du, ba, azken asteetan ibili naiz proiektu honekin, orain dela 3 hilabete, motor bat erosi nuen, eta, 2 aste barru Sevillara noa. Eta orduan hurrengoak esaten du, ah, ba, begira, ba, nere gurasoak, dibortziatu egin ziren, lortu dut plaza ez dakit non, eta, alokairu berri bat daukat. Eta besteak esaten du, ah, ba, begira, nik maratoi bat, egingo dut, eta ez dakit, eta horrela, eta orduan, lagun arteko topaketa horiek bihurtzen direla, ba, bakoitzaren bizitzaren aktualizazioa. Eta orduan, bueno, ba, badago. Testu bat oso polita iruditu zitzaidana, orain dela urtebete edo horrela El Diarion publikatu zuten, eta zela ez dugu bizitza elkarrekin bizitzen. Elkarri kontatu egiten diogu bizitza. Baina ez dugu elkarrekin bizitzen, ez? Eta iruditzen zait oso kontzeptu interesgarria eta bi kontzeptuak desberdintzea oso garrantzitsua dela, ez? Bizitza elkarri kontatzea edo bizitza elkarrekin bizitzea. Eta ezin dut Iñigo. Ez que ez dakit, nago gorputzea ezin dantzari eutxi. Bai, entzule izan behar dugu, gaur bi kafe o hirukin ja sartu zela estudio hontan, eh? Bi. Notatu da. Kontua kafe gabe gaudela, eta hemen etxeko lanak eginda ekarri bat direla. Baina, bai, hori entzuten ari nintzen, eh? Catch up kontzeptua. Bai. Bai, izatez pentsatzen egoen Mairi galdetzea eak nahiago zuen ketchup edo mostaza hamburguesarekin. Ostia. Burn! Eskerrik asko, Puzela, betira arte. Eta okerrena da, Goiuriri gustatu egin zaio. Ez. Ez zait gustatu. Bai. Ez zait gustatu bat ere, ez zait gustatu gainera Akaitz parrez egotea. Hori da ez zaidala gustatu. Igual honegatik ez dugu elkar bizitzen, eh? Bai, begira, hori da. Elkar bizitza gogorra delako. Oso gogorra delako, etengabeko boikotak jasaten ditu. Gogorragoa da abesti honen historia, ez? Amaralek idatzi zuela Marta Sebas Guille y los demás, eta gero Marta Sebas eta Guillek esan zuten, bueno, a ber, beraiek Amaralen hain lagunak ere ez zirela. Ze gogorra, bizitza batzutan. Orduan, Goiuri, catch up. Vale, orduan, kontzeptu hori azalduta, nik aitortu behar dut, nik ere sentsazio hori eduki dudala askotan, eta egia da nere unibertsitateko lagun taldeko batek, duela ja pare bat urte esan zuela, jo, eske geratzen gara beti urtero, gabonetan, eta ez dugu ezer berririk, ez dugu esperientzia berririk edukitzen, ez dira hemen txiste berriak sortzen, ez dira hemen istorio, abentura berriak sortzen, ze egiten dugun bakarra da, bakoitzak kontatzen du, azkeneko 3 hilabetetan zer egin duen. Eta atzo geratu nintzen nere lagunekin, horrela bat batean, nola kuadrilla eguna badatorren Tolosako San Juanen jaien baitan, eta kuadrillako asko egongo garen mitoaroa ikusten, San Mamesen, eta ez dugun urteroko bazkaria egingo, atzo elkartu ginen afaltzeko. Denak ez, baina bai asko. Eta atzo ez genuen bizitzako updateik egin. Dena izan zen, gauza berriak. Eta sortu ziren txiste berriak, eta sortu ziren abentura berriak, eta anekdota berriak, eta badakit hemendik, ez dakit, urtebetera, gogoratzen ditugunean, ez dakit, nere lagun Iñigok egindako hanka sartzeak, atzoko gaua ere aipatuko dugula, ze egon da aukera, Iñigo ez Iñigo hau, beste Iñigo bat. Egon da aukera, eduki berria sortzeko, eta ez zen izan, benga Irati, kontatu duzuk, lana, bikote eta ikasketak zemuz, kontatu Iñigo zuk dena, ez baizik eta, updateik egin gabe, egin genuen bizitza elkarbanatu, eta hori da, nere maite duta. Ze gauza ona. Nik giro horretako maite duta daukat, ze atzo arratsaldean ere lagun batek, kuadrillako batek, ume bat eduki du duela gutxi. Bai, duela gutxi. Ez pututan sartuko, ez, bukatu bat putzutan. Eta orduan, eskatu zigun etxez aldatu behar direla eta ea mudantzarekin lagunduko ote genien. Kuadrillan gara 15. Animatu ginen 4. Ja, datua da pixkat, justito, baina bueno. Baina kontua da, animatu ginela 4, nire lagun batek bere beste lagun bati eskatu zion kamioneta bat, nik ere kamioneta bat eraman nuen, eta nahiko azkar egin genuen, eta esan nion, jo, justu kamioiarekin nagola, etorriko litzaidake oso ondo, lagunduko bazeniate 2 minutu dira, baina daukat pianoa, irratiko gure laboratiko pianoa daukat topiken, eta justu, malda arrampa jartzen dugunean, hortik bultzatzen laguntzen badiazue, ja gurpilak ditu eta errexe egingo dugu, eta bale, bai, egingo dugu, eta hola, eta. Bueno, nere maiteutak ditu, adar asko. Batetik polita iruditzen zait nere lagun bati laguntzea bere mudantzarekin, eta gero bere etxean meriendatxoa egin, bide batez etxea ezagutu, eta, ume txiki bat dauken honetan, xox batzuk aurrezten laguntzea eta auzo lantxo bat egitea. Gero etorri zen nere kuadrillako baten hausnarketa da, bilatu zigun, ez, han ginen beste lau, justu laguna goran zegoen etxean, trasteak, kolokatzen, da gu beran, pixkan morroi lan horiek egiten, eta batek, esan zuen, hola, lauei begira, ez, kontuatzen zeate, beti berdinak gaudela. Berdin diola izan Asteazken buruzuri bateko afari bat, ostiral bateko lagun baten kontzertua, alegia, Asensiok, osea, nik jotzen du eta kontzertua ikustera joatea. Izan lagun bat hil delako dolua igarotzeko trago bat hartzeko geratu, edo mudanza bat egiteko, ja, egia da, baduela kuadrillan, eta urteekin gehiago pasatzen da, pixkanaka, badago nukleo bat, eta konturatu gabe zuk uste duzu, ez, segun ze planetarako, ez dago baldintzarik. Da, plan guztietarako azkenean beti jende bera. Baina pasa zitzaigun hemen parean, Andragoraren parean, ari ginela pianoa gurutzatzen. Patineta handi batzuk genekartzan, da esan, jo, igual kamioira igo eta jetxi beharrean topiketik hona, ez dakit 200, 300 metro egongo diren. Erresago egingo dugu patinete gainean. Eta orduan, nire kuadrillako bat ikusi genuen, eskakeatu zena, mudantza egitetik, umeak zaindu behar zituelen aitzakian, da hantxe ikusi genuen bere aitaginarreba eta amaginarrebarekin, emaztearekin, bai, suegra eta suegra, Xabi. Begiratu duzula hola pixka begi gora. Ni familiako erlazioek inoiz ez ditut ikasi. Ah, aidetasunarekin arazoak. Bai, bai. Bai, igual Juan Ignacio Artxogarekin saio batzuk egin behar dizkizuegu. Bueno, kontua da, hantxe ikusi genuela, eta hiru lagunen artean, bi patinete eskutan, beste bi piano azpian, bi bultzaka eta, igual bi esku gehiago, azken 40 segundu horietan eskakeatu zarenean kuadrillako baten, etxe aldaketa edo mudantza hori egitetik, ondo etor daitezkeela. Baina zer egin zuen nere lagun honek, nere kuadrillako beste honek? Hombre, aupa, bai da. Ez zuen lagundu, ez zuen esan, ostras, nik ezin izan dut, baina trago batera gonbidatzen zaituzte, gainera umeekin nago, aita ginarreba eta ama ginarrebarekin, da. Eta, claro, horrek sortu du gero, nere kuadrillako bat daukadala goiz guztia txisteak egiten atzoko egoeren inguruan. Eta, bastante ondo ari gara pasatzen, hark egiten dituen egoeren paralelismo guztiekin, eta hauxe da nere maite duta. Batez ere atzo, etxe aldaketa horretan egon izana. Eta gero hortik aurrera ateratzen diren kuadrillako miseria eta xelebrekeri guzti horiek ere, horiek maite ditut. Eta hau esan da, entzuleok, 10:40, azterketa garaia dugula. Eta azterketa egiteko aproposagoak izan daitezke Xabi, Noa eta Eneko, baina urte guztian zehar ez duzuenez, zuen presentzia bermatu, Akaitz Sarasolaren sekzioan, ez duzue azterketa hau egiteko eskubiderik. Hobeto, hola, ez dugu suspendituko. Bueno, Horregatik. pena bat. Ba, zoazte beste lanak egitera. Hala, agur, majos. Agur, agur. Aio, bueno, entzuleok, esandakoa, goizeko 10:41, badator Akaitz Sarasola. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Asko eman ditu basoa zain. Akaitz Sarasola hurbildu mikrofono hontara eta egunon. Egunon. Haserre gara zurekin, eh? Aspaldi abandonatuta gauzka. Ni naiz, Asteartean azken orduko 13:14 egin zuen gure piragua planean. 13:14 alegia. Gaurko Eta iritsi da gaur kolaborazio hau egitera. Gaia zein izango den esan gabe. Hoi zure kulpa da. Barkatu? Goain dela 2 aste, bidali zenian, oker ez banao, naiz, artikulo, naizteko artikulu Ojo, bat. entzuleok, orain hostia guzti nere gainera eroriko Nik diala. bidali nion Iñigori, nik bidali nion Bai, ikusi artikulu hori zan Iñigori. reenviado zala. Bai. Eta esan ziazun, hurrengo irratsaio honi buruz? Ah, baina ni ez zenean baieztatu horri buruz izango zenik, ez? Bueno, baina ez nizun esan nizun polita izango zela horri Ez buruz zenion aukeraik eman, esan zenion honi buruz eta kito. Entzuleok, Iberiar penintsulan ia desagertuta dagoen landare espezie bat aurkitu dute Gasteizen. Ranunculus lingua L espezie aurkitu dute Salburuan. Hala, Euskal Herriko bigarren aipamena bihurtu da hirugarrena Iberiar penintsulan. Mende erdi baino gehiagoan lokalizatu gabe egon ondoren espeziea desagertutzat jo zen 2004garren urtean eta gaur egun hiru populazio baino ez omen daude ziurtatuta. Eta gai hau Naizek sinatu du eta guk Akaitz Sarasolari eskatu diogu, honen inguruan hitz egin diezagun. Horrela hobeto Akaitz. Bai, askoz hobeto. Seko ahaztuta nengoen hontaz. Bueno, ez da ezer pasatzen. Oi, besterik gabe, kontu hontaz hitz egin nahi nun, pixkat dalako aurkikuntza interesgarri bat. Arantzadik egin du aurkikuntza. Eta, bueno, Iñigok ondo esan duen bezala, Ranunculus linguae izeneko espezie aurkitu dute Gasteizen, Salburuako bueno, zona de especial conservación izeneko eremuan. Aurkikuntza berezia da, Naizeko artikuluak ondo aipatzen zuen bezala, dalako Euskadiko lehenengo poblazioa aurkitu dana. Egia da, Euskal Herri mailan teorian bigarrengo populazioa izango litzekela, Nafarroako hainbat lekutan aurkitu delako de baita, baino Nafarroako gobernuak ez du ziurtatu azkeneko urteetan, uste dut 2014etik, ez baldin banago oso oker, populazio horiek oraindik existitzen dian. Ara. Orduan, ziurtatuta azkeneko urtetan daude hiru populazio bakarrik. Bat, Gasteizeko hau, bestea Gironan da bestea Nik esango nuke ahaztu egin zait. Portugalen behar duela izan. Portugal. Mike Portugaldar esateko duen erreztasunarekin. <laughs> Bai, gaur sartu zait gaizki. Ez, nik, intuizioz, ze Ez, uste ez dala Portugal, eh? Nafarroa, jartzen du hemen, Gironako probintzian ezagutzen zen, Bai. baina 50 urtez topatu gabe egon ondoren Iberiar penintsulan desagertutzat jo zen. Handik gutxira beste populazio bat. Bai, beti, Gironako populazioan kasua da, leku baten aurkitu zutela beti, eta gero, Camprodon izeneko inguruan aurkitu zutela berriz ere. Populazio originaletik oso aparte dagoen leku batean. Baina gero hirugarrengo populazioa nik esango nuke Espainiar hegoaldean daola. Baina ez dakit, ez goatzen. Atzo irakurtzen aritu nintzen, baina ez goatzen. Bueno, pixkat entzuleak kokatzeko, inok ez du landare hau ikusi ziurrenik, nik ere ez da. Baino, badaude familia hondako, beste espezie batzuk, ez oso ezagunak dienak. Adibidez, baratze zaintzan ibiltzen geanok oso ondo ezagutzen duen Ranunculus acris izeneko landarea, euskerazko topatu duten izen bakarra nere kanpo lanean esango dugu, batuazko izenik uste ez daukela. Zubietako atton batek esan ziten behaiek deitzen diela, urdan muturra. Urdan muturra deitzen die daukelako, zainak dauzkelako denak, bueno, urdearen muturra ematen duen <laughs> forma baten, eta adibidez, espezie, bueno, genero honetako ezaugarri handitako bat da. Zainak dira kanpoko horiek esporak edo ez? Ez, zainak dira sustraiak. Ah, sustraiak, ados, ados. Sustraiak. Eta orduan sustraiak nola dauzken, osea, da, Ranunculus acrisek dauzke, zainak denak puntu baten bilduta eta denak oso antzeko forman hazitzen dira atzeaka. Osea, lurrerantz. Orduan horregatik urdan muturra. Gaur hitz egitea etorri gan espezie honen kasun, rizoma badauka eta, ugalketa ikusten danez, bere ahulezitako bada, ugalketa, bueno, ahulezia ez dakit oso ondo dagoen erabilita, baino, erabiltzen dun, ugalketa prozesua ez da, sexu bidezkoa, ez da polinizazioa ematen normalen ugalketa vegetatiboa edo asexuala deitzen zaiona, erabiltzen da. Gasteizko kasuan 250 metro kuadratuko inguru bat, okupatzen dula ikusi da, ez dute kontatu oraindik zenbat, landare dauden horregatik. Oso zaila dalako zehaztea landare bat zeinen, osea, landare bat nun hasten dan, eta bestea, nun bukatzen dan. Hau topatzen da, bila ari direlako edo nahi gabe? Nahi gabe, hoi da, hoi esan behar nun. Salburuako inguru hontan, Arantzadiko artikulu zientifikoan gaina oso argi jartzen Salburua oso berria dela. 30 urte omen ditu. Ni Maien, semea Hernania jundan bezala piztina, gu jute ginen, Gamarra, beti. <laughs> Eta urten baten Salburua inguruan ibili ginen. Horregatik ez hau gehiago ez joan ni Salburua. <laughs> Baina ikusten danez Salburua oso berria da, 30 urte bakarrik ditu, eta aurretik nekazal, lurrak izan ziren. Orduan, egia da, aipatu behar nun gauz bada hasieran da ahaztu egin zait, landare hau dago urari oso lotuta, landare anfibioa deitzen die, bueno, botanikoek erabiltzen duten, terminoa izango litzeke helofitoa, hau da, zainak uretan eukitzea gustatzen zaio eta goiko partea, hau da, hostoak eta loreak uretatik kanpo. Ui, nei udaran piszinan bezala. Oina, <laughs> igual, nei gustatzen zait eukitzea. Oinak sartuta uretan, baina, gerritik gora uretatik kanpo egotea. Ba, holaxe, landare honi hola gustatzen Orduan nolakoa naiz? Elofitoa? Elofitoa, bai. Elofitoa naiz. Oh, ze polita Julenek erabiltzeko. Isilik nahi, elofitoa! Elofitoa, pixkat bai. Kortxopan baina askoz hobe. Identifikatuta sentitzen naiz ni landare honekin. Bale, eta orduan halaxe zegoen. Horregatik, holaxe dago, eta orduan, lur hauek, osea, putzu batzuk dira, zona urtsu bat da, izan zan, ikustean ez salburua, eta gero nekazal lurra bihurtzeko sekatu egin zian. Bueno, 50. hamarkadan eta pixka lehenago oso ohikoa izan zan, putzu asko lehortu zien, ba, nekazaritza lur gehiago edukitzeko, eta Salburuako kasua hau izan zan. Gero, orain dela 30 urte, berreskurapen lanak hasi zien, eta ondorioz, bai in zituztela hainbat ikerketa ze espezie aurkitzen zien bertan. In zituzten, ba, orain dela 30 urte, eta gero uste dut azkenekoa 2014en dela in zutela. Eta ez da aurkitu landare hau ordu arte. Osea, aurreko inventario floristikotan ez da aurkitzen. Gaur egun pixkat kasualidadez ematen du aurkitu dutela, gaina pasarela baten ondon. Orduan, Arantzadiko hauek aipatzen zutena zan, ziurrenik ohikoena izango zala, leku ez hain ohiko bat, osea, loko, ai, barkatu. Leku hain ez irisgarri baten eotea de baita, eta ondoren azaltzea. Kataluniako kasun bai nahiko argi daukea, edo, bueno, barajatzen dan idea bada, berriz ere sartu dala landare hoi, nolabait, leku hortan, Camprodonen, pues, ez zalako aurkitu ordu arte. Salburuako kasuan ez dakite ze pasa dan. Ez dakite nondik atea dan, beti horre ondan dagoen arte ez duten ikusi. Nunbaitetik etorri dan, gazti baten bidez, gerta liteke. Baino esan deten bezala, bere ugalketa erabat, o, ia erabat, vegetatiboa danez, oso zaila da, hazi bidezko zabalkunde hori, eta orduan arraroa da. Eta 250 metro karratu okupatzen duen landare bat izateko de baita, bueno, denbora badamaki hor, ez da, azkar zabaltzen da landare bat izan arren, ez da egun batetik bestera pasa bai. Kaleak jendez beteak ezin dira loratu. Esan behar da, espezie hau, inungo babesik gabe daola gaur egun Iberiar penintsulan. Iberiar penintsulan, hiru populazio dauden arren, Europa mailan eta Asia mailan oso zabalduta daon espezie bat da. Batez ere, Europa erdialden eta iparralden, eta Asian mendebaldea, erdialdea eta iparraldean de baita. Orduan, espeziea, eta hau, azterketatxo bat itxeko oso, terminologia polita da, espeziea berez ez dago arriskuan. Arriskuan dago Iberiar penintsulan dauzken populazioengatik. Eta hemen askotan aipatu dien, ba, termino asko aipatzen dira, ez da, ba, endemikoa zer dan, zer ez dan endemikoa. Kasu hontan, esan duten bezala nola ez dan, osea, nola mundu mailan edo, bueno, mundu zaharrean behintzat oso zabalduan daon, landare bat izan da, pues, ez litzeke Iberiar penintsulako endemikoa izango, baina adibidez, Arantzadiko kideekin duten, bueno, eta, aurkikuntza hau egin ondoren publikatu duten, artikulu edo paper zientifikoan, oso ondo aipatzen da eta eskatzen dute, babes bat ematea espezie honi. Oso garrantzitsua ikusten dute, ikerketa gehiago egitea bai Euskadi mailan, Euskal Herri mailan, eta estatu mailan jakiteko populazionen egoera benetakoa zein dan, ze guain arte espezie hau azaldu dan, kasu guztietan izan da ausaz, osea, ez da espezie honen bila ibili, baizik eta gehienetan izan da inventario floristiko baten azaldu dela. Beraz, litekeena da egotea. Litekeena da egotea. Inork ikusi eta konturatu ez izana, ba, horrek garrantzia botaniko edo danako bat duela, ez? Bai, hoi da. Eta orduan, Egongo da koñaturen bat oraintxe bertan esaten duena, ai, askotan ikusi dut ba. Koñaturen bat. Ah, eh? Hori, landare, bai. Hoi zantzea, Urbian baziok. Hoi bazerek. Hoi Urbian bazion, oi hori. Ne etxe azpin bazerek. Etorri etorri honekin, erakutsi ginet. Erakutsi ginet nik Urbian. Egongo norbait hori esaten seguro. Bai. Entzule, horietako bat balin bazara, idatzi gure txatean eta esan guzu. Nik hoi ikusita zakanat, bai. Orduan, Arantzadik aurkezte zituen ondorio bezala, azpimarratzen zuen hau, ikerketak gehiago egitearen beharra, Salburua bezalako parke gestionatzen dituzten kudeatzaile hauek Zientzialarik eta administrazioen elkarlana sendotzea holako espezien aurkikuntza eta babesa areagotzeko. Gero, Euskadi mailako fauna eta flora, arriskuan daun fauna eta floran zerrendan sartzea eskatzen dute. Eta Espainia mailan de baita, lista hontan jartzea, aurrera begira, populazio hauen bilakaera, nolabait esateko, hobeto kudeatzeko, ezagutzeko, eta espeziea mantendu nahi balin bada behintzat, beharrezkoa da, leku hauetan, indar gehiago jartzea eta kontuz ibiltzea. Osea, ni pasalela ez dakit nola daon, ez dakit nola daon, baina esan nahi dut, jende asko pasatzen dan leku baten balin badao, neurriak hartu beharko die, Euskadi mailan eta ziurrenik Euskal Herri mailan konfirmatuta daon, populazio bakarra mantendu nahi bada. Ikusia zuen telebistan, bertan ezin nahi zuen umea, ustezko paradisu zurian. Orduan, ondorio bezala, nere ondorio bezala, izango litzeke aipatzea, gauden kanbio global honen barnen, gizakia aiatze ez dan lekuik ia existitze ez dan, mundu hontan, ematen dun arren espeziak galdu bakarrik egiten diela. Oraindik esperantza dagoela, eta espezie batzuk urtero pasatzen dan bezala, bai Iberiar penintsulan edo beste hainbat lekutan espeziek galduta zeudela uste zanak azaltzen egiten die. Natura hortan oso erresilientea da. Baino, ezin deu lasai ibili. Kontuz ibili behar deu, neurriak hartu behar dira. 14 lekutan, osea, gaur egun konfirmatuta dauden 3 leku horietaz aparte, beste 11 lekutan aurkitu izan da historikoki espezie hau, Iberiar penintsulan, gaur egun 3 lekutan bakarrik dago konfirmatuta. Orduan, neurriak beharrezkoak dira, bai espezie honekin da beste espezie guztikin, baino, berriz diot, natura oso erresilientea da, eta erresilientzia hoi, aprobetxatu behar deu, holako espezieen biziraupena bermatu nahi bada. Lur berrira gauaren erdian, baina ez zen iritsi. Akaitz Sarasola, eskerrik asko gaur ere gurekin, aritzeagatik. Saiatuko gara, uztailaren 3an denboraldia agurtu aurretik, beste tartetxo bat lapurtzen Akaitzi, baina buru belarri dabil lanean gizona eta ez da beti erresa izaten. 11 lekutan. Bai, eta beste 3 deskubritu berritan. Guztira 14. Eskerrik asko Akaitz. Eskerrak zuei. Zaindu. Baina ez zen iritsi inoiz Nigeriatik guganaino, itxo zen Lilian, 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 Lilian. Baina ez zen iritsi inoiz Nigeriatik guganaino, itxo zen Lilian, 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 Lilian. Goizeko 10:47 entzuleok, bagoaz aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Egun on, ongi etorri Naiz Irratira. Egun on Peio, egun on entzule. Goizeko 6etan abiatzen du Naiz Irratiak informazioaren haria. Egunak dakarrenari begira eta aktualitateko protagonisten hitzekin. Onartu behar dute Euskal Herria nazio badela. Onartu behar dute nazio honek baduela hizkuntza bat euskara dena. Eta onartu behar dute nazioek baditugula eskubide politikoak. Eta hortik hasten da eraikitzen omen denek nahi dugun akordio zabal bat autogobernuaren inguruan, ez? Guk identitateaz haratago, mugaz gaindiko estrategiak ikusten ditugula gehiago aukera bat bezala zerbitzu publikoak adibidez, eskaintzeko. Osakidetza ikurra, kolore berak, baina ez dire Osakidetza zerbitzu zuzenak. Enpresa hortako buruk hor lan egiten duten langileen lan baldintzak eskasak eta gure Osakidetza gero eta ahulago. Eta badakigu bai, alderdi batzuetan berdin, Ipar Euskal Herriaren egoera ez zela onartzen, baina ezkerrak nahi badu irabazia Ipar Euskal Herri hontan, gu gira lehen indarra EH Baikin, eta orduan bat egin behar dugu, bestela ez dugu lortuko. 2019an, hauteskunde gau horretan nun entzun genuen agur Asiron famatu hura, hori gertatu eta dolua egin genuen asteburu batean, eta astelehenean hasi ginen lanean. Eta lana bai ala bai egin behar zen talde guztiekin PSN barne. Ekaina hastapenean ziren tendentziak indartuz doaziela, orokorki frantziar politika biziki polarizatzen ari dela, bi ekstremoen artean, eta erdian diren alderdiek, bereziki makronista alderdiek, beren sinesgarritasuna azken finean galdua dutela. Kultura politiko berria behar dugula, politika egiteko modu berriak behar ditugula, herrigintzan gauzak diferente egin behar ditugula, elkarlana ezinbestekoa dela. Politikaren ikuspegi tradizional edo murritz batekiko urruntasuna bai, handitzen ari dela gazteen artean oro har, ez Euskal Herrian bakarrik, gure ikerketa Hego Euskal Herrian egin dugu, baina nolabait mendebaldeko kontu bat da, ez? Eguna jakin beharreko guztiekin abiatzeko informazioaren hariaren lehen edizioa astelehenetik ostiralera goizeko 6tatik 10etara. Naiz Irratia. Antzerki unibertsoaren erdigunea, auzo txiki batean dago kokatuta, bere izenea, Amarot! Gauza bat esango dizuet. Agaitzek aipatu digun landarea. Euskal Herrian salburuaz gain beste nonbait agertu badaiteke, leku hori Amaroz da. Adoa, denok plazara, haupa Amarotz! Eta Xabi Arrieta, Amarotzen inguruan hitz egin behar dugu. Bai, hala da. Esan digute zerbait antolatu dutela handikan. Badago zerbait, ez? Zerbait, Bai, zerbait. bai. Iritsi zaigu. Eta Mai galderak erantzuteko prest egongo da? Espero dut baietz, ez? Espero dugu baietz. Xomorro arraro eta lore arraro badauzkagu, auzoan, eh? Bueno, ba, kontatu Xabi, zer dator? Ba, Amarotzeko antzerki astea dator. Zehazki, ekainaren 29tik, hau da, hurrengo astean, hasten da, eta uztailaren 3 arte. Gu bezala, azken eguna, uztailak 3. Epa, egia da. Gora antzerkia, saio hastera doa, denok plazara, aupa Amarotz. Aurtengoa 28. edizioa izango da, ja 28 urte daramatzate antolatzen, antolatzaile nagusietakoa Mai Gorostiaga parte den edo antolatzaile den Into High Teatrok bultzatzen du egitasmo hau, eta orain Mai beste azterketa bat, galderak erantzutea. Aulkitik ez zara mugitu, baina zure Beste aldera pasatzen naiz, ados. Bota, bota. Lehenik eta behin, 28. edizioa iritsi zeate. Zer da, o, zer esan nahi du zuentzat, ja hainbeste egitasmo edo urte jardutea horrelako antzerki, emanaldi organizatzen? Ba, jo, 28 urte pasata oso kuriosoa da, ikusten badugu, ez dakit, rekorridoaren programazioa urtez urte, egin dezakegula auzoaren diagnostiko bat, erradiografia bat. Ikusten duzula garai, hasiera batean gaztentzako eta helduentzako emanaldiak ziren gehien bat, gero baby boom bat izan zala 2000 urte pasata, eta hortik hasi ginen umeentzako saio erdi eta erdi antolatzen, eta azken urteetan batez ere publiko familiarrentzako, eta berreskuratzen ari dala, bueno, gazte batzuk bueltatzen ari dira auzora, eta orduan berreskuratzen hasi gara ezta, helduentzako ikuskizunak. Beraz, oso politiko, ez dakit, oso polita izango zen horrelako ikerketa soziala edo. Claro, bai, hau da, soziologia ikuspuntutik, antropologikoki ere, oso interesgarria, hau da, auzoa aldatu da, ze hori gertatzen da, ez? Zeren, gazteen auzoak edo aurrez betetako auzoak, ba, 30 urte barru ez dira izango aurrez betetako auzoak, ez? Eta nola aldatzen den antzerki astea bera auzoarekin, bidez, ze interesgarria. Aldi berean, ba, bueno, gazte pilo bat eta ume pilo bat daudela auzoan, eta jaialdiak 28 urte baditu ja, orduan gehienek esaten dute, ni jaio nintzenean hau existitu zela, ja. Horrek esan nahi du ja, rekorrido bat daukala atzean, eta ba, hoi, zerbait tradizionala edo bihurtu dela, ez? Betidanik hor egon dalako. Eta hori oso polita da, porque urtean zer, ari, aurten zer, ze nortzu dator, edo baten ba, oporretan egon naiz eta ikusi dut ez dakit zer, ekarri auzora. Ez dakit nola edo hala, parte hartu nahi dute horrelako, bihurtzen da, ba, hoi, ez dakit, bueno, Amarotz beti izan da ardatz ezberdinak izan ditu, eta oso bizia da auzoa, oso partaidetza aldetik eta baina hau da beste, bueno, beste tekla bat jotzeko partaidetza hori bultzatzeko. Horregatik aurtengo kartela, ba, Legoren, zea, alegoria ematen dugu piezekin, alde batetik hau da auzoko auzotarrok nahiko piezak garela eta beste alde batetik, ba, bai, pixkanaka pieza txikien, jartzen bat bestearen gainean poliki poliki maitasunez, ba, eraikitzen dala horrelako auzoa. Eta ora, bitxikeria bezala, ba, badago baten bat lehenengo ediziotatik dagoena eta urte guzti hauetan hor jarraitzen duena. Urte guztietan ez, baina esango nukeela badago artista bat, gehien etorri dela eta aurten badator berriro ere, dala, Diego Magoa. Diego Magoa Logroñokoa, hasiera batean gurekin zegoen eta beti etortzen zala prest magia egiteko, tailerrak egiteko eta gauzak, eta beida ze, honek, bai, osea, ez da, historikoa izan daiteke. Azken 2 urtetan Pintxopo Teatroan antolatzen dugunean, ba, magia, gertuko magia egiten dugula, eta aurten 5, mago euskaldunak daudela, gaztek eta hiperpreparatuta. Eta orduan, Diego Magori esan dugu, etorri baino aurten ez duzu magia egingo. Aurten egingo duzu zure beste bitxikeri hori, porque oso aditua da globoflexiarekin. Egiten ditu figurita, nik ikusi ez dakit, pantera arroxa, motorra, txakur bat baino txakur bat haurdun dagola, osea, ez dakit, horrelako bitxikerik egiten ditu globoekin, eta hor ibiliko da txoko batean, umek eta bueno, nahi duna gerturatzeko ikusteko nola prestatu zuzenean horrelako bitxikerik, ez? Diego Mago izango zala horrelako artista bat, ia guztitan egon dala gurekin. Eta orain, kartelerari begiratuz, pixka bat entzulei, lokalizatzeko, enfokatzeko zer aurkituko duten Amaratzeko aste horretan, lehenik eta behin, astelehena, ekainak 29an, atxaldeko 5etan, Intujai Antzerki Eskolak antolatuta Gauza arraroak tituloa irakurtzen dut. Bai. Zer aurkituko du hor ikusleak? Amorotzeko antzerki astean daukagu como bi estremo, ez? Alde batetik profesionalak datoz, eta gozatzen dugu beraiekin, baino baita ere tailerrak, eskola, formakuntzak, osea, hor da gure beste potentzial bat, ez? Eta Intujai eskolakok, ba, bi talde etorriko dira astelehenen, 5etan umek, Intujai antzerki eskola, beraiek sortzen dute gidoia, beraiek sortzen dute eszenografik, jantzik eta dena. 5 ume daude aurten, ume, nerabek, eta nik ez dut ikusten serie hau, Stranger Things, gauza raroak. Nik ez dut ikusten, baina esaten dute hor oinarrituta, ez daukala zerikusirik horrekin, baino bidaiatuko dute bai denboraz eta bai espazioan motxila berezi batzuekin esker, eta kontatuko digute horrelako gidoi bat beraiek idatzitakoa. Uste dut, osagai guztik ditu, ez galtzeko, ikusteko, eta akaso beraiek urte batzuk pasata egongo dira profesional moduan auzoan ere. Eta egun berean, pentsatzen dut amaitzerakoan, 8etan, Intujai eskola, eta parentesi artean clown. Bai, clown eskola, helduentzako eskola, bueno, claro, gure eskolan badaude kurtso ezberdinak, ez? Orduan, clown taldeak, Bea Larrañagak zuzenduta, ba, prestatu dute aurten beti egiten dute horrelako improvisazioak eta baino gai batean oinarrituta. Aurtengo gaia, uste dut denok ulertuko dugula izenburua jakinda. Txitxaim emaiok al Michelin. Uste dut nahiko argi dagoela zeri buruz joango direla aurtengo improvisaketak eta ja titularekin ja sartzen zara, ja irripar batekin eta ez dakit, barrez lertzeko gogokin, ez? Izenak behintzat apuntatzeko gogoa ematen du, eh? Bai, ez? Txitxain emaiok al Michelin. Goazen, ni apuntatuko nintzateke, bai. Beste behin haserretu zara. Asteartean aldiz, 5etako ordutegian, Ostomia txontxongilo taldea, ezta? Bai, Atarpen izango da kalean, eta, bueno, txotxongilo emanaldi bat. Ez daude hainbeste talde txotxongilokin kalean eta ginola, ez? Osea, garai bateko eskuko txotxongiloak egiten dituztenak. Eta, bueno, Ostomia taldea gurekin egon ziren orain dela gutxi, bueno, Irunen jarri behar dutela txotxongilo parkea laster eta zea hori, Ruben eta Tamara. Eta ez dakit, horrelako aparta da, ez? Nik nire haurtzarora eramaten dit, ez? Horrelako txotxongilo kalean esertzea eta horrelako bidai bat, abentura bat. Kasu honetan Milaren sekretua kontatuko digut, edo jakingo dugu ze sekretua da hori Milarena. Abentura oso polita txotxongiloekin, oso partaidetza aldetik eta esango nukela aukera ezin hobea familian juteko, eta txale polit bat, munduko piknik eguna da gaur, ba hartu zerbait, jun Amarotzera, horko belardietan zerbait hartu, bolera, iturria, eta horrelako ikuskizun batekin gozatu, atxalde ezin hobea. Eta ondoren, Alazne Etxeberria artifizial edo artifizial izeneko Bai, Alazne Etxeberriak, bueno, ikuskizun honekin egon dagoen dela gutxi Donostiko Poltsiko jaialdian, formatu txikiko antzezlan bat, eta esango nukela buelta bat eman diola Alaznek stand-upari, ez? Stand-up comedy, monologok eta abar. Baina berak hor barruan sartzen du, bai, beste, da como beste buelta bat, gai potente batekin, kasu honetan adimen artifiziala eta horrelako hori, ze gertatzen ari zagu gure <laughs> nortasuna galtzeko edo hipotekatuta izateko, eta oso antzeztua, oso elementu teatroko elementuekin osatutakoa monologok, eta uste dut merezi duela parra batzuk botatzeko, eta bueno, zeo zer juteko etxera, bai, buelta bat emateko. Egunak aurrera jarraituz, uztailaren 1, asteazkena, lehenik eta behin, atxaldeko 5etan Iñaki Carretero egongo da, bere ikuskizunarekin, Kaskas deiturikoa. Bai, Iñaki Carretero, Diego Magoarekin batera, auzotik pasa da, askotan bere ikuskizun berriekin, beti abentura berriekin, eta kasu honetan Kaskas, eta badakit entzule amorratua dela gure programa. Igual beste aldean dago guain Iñaki entzuten hau, eh? Bueno, Kaskas abentura zein da, eman dezagun, joten gara, baserri baten gaude, eta igotzen gara ganbarara. Eta han ikusten ditugu hainbeste traste, hainbeste gauzak erdi abandonatuta, erdi hor gutxita aspalditikan, baino altxorrak dira. Eta ze kontatuko digute, ze istorioak daude horren atzean, erabiltzen ditu bai objektu batzuk, txotxongilo gisa, laguntzeko ipuinak, baino batez ere Iñaki bai, kontalari zoragarria da. Eta beti bere istorioetan murgiltzen gara imaginario batera, ez dakit, beti hor izan dugula, eta askotan pentsatzen dugu ja ez dala existitzen. Eta ganbara magiko horren bidez, joango gara imaginario polit batera. Eta jarraituz, Gehi bat konpainia hemen, entzuleak o ikusleak zer ikusiko du? Bai, Xabin Fernandezek azken sorkuntza, azken burutazioa, azken pedrada. Bai, bueno, sorte izan dut, bueno, zuzendaria du, bueno, laguntzeko pixka begirada, kanpoko begirada bat izateko, txotxongiloekin bai, helduentzako. Antzerki astean badaude hiru ikuskizuna jartzen dugu programan helduentzat. Horrek esan nahi du umeentzako ez daudela enfokatuta. Osea, beste guztiak helduen, eta ez dakit, errespetatzen bada hori, gozatuko dugu hobeto, ez? Testu zoragarria idatzi du Xabinek, irabazi zuen Hiruzpalau jaialdia edo Bilbokoa, Euskaltzaindiak antolatuta eta, spoiler bat ez egiteko, sinopsia gutxi gora behera da gizon bat bakarrik bizi da, eta bakardade hori betetzeko berak osatu ditu bere familiko pertsonajek, trastekin eta zaborran aurkitutako gauzekin. Horreaino. Komedia dauka, manipulazioa, txotxongilo oso bereziak, eta gero, Xabinek bere barne mundua zoragarria da, osea, ez dakit, suzirio bat bezala da. Eta alertzen danean, auskalo, edonoa jun dezakezula berarekin, ez? Nik asko maite du Xabin, ez dakit, iruditzen zait, sortzaile oso gonbidatuta dago hurrengo astetan gurekin egoteko, Ai, ze ondo. Bukatzeko zikloa, ea datorren Xabin, bai. Some get away with it for many years and are not punished. Zer gehiago daukagu, amaitzen joan behar gara. Bai, ostegunean eta ostiralean lau antzerki edo ikuskizun geratzen dira auzoetxean, Kale ikuskizun bat, Amarautzeko plazan bertan ere egongo da, eta futbol zelaian. Ez, dena batea biltzen dugu. Bai. Osteguna da pintxopo teatroaren eguna. <laughs> 5 mago datoz kalean egoteko, bueno, bere gertuko magia egiteko terrazatan eta auzoan zehar. Hortik mago bat, aurten, Oier Jurado bizkaitarrak eskainiko digu umentzako 5etan delivery ikuskizuna, magia umentzako eta familiarrentzako. Hori bukatuta juten gara, panaderia eta taberneta zerbait hartzen eta terrazatik mailaz maila juten direla. 5 mago daude, así que fijo tokatu zaizula 3 bat o 4 bat gutxienez. Juten gara gozatzen, noizbehinka ondoko mahaian entzuten, ah, ze kabroia, ah, ostia, berriro sartu diate, jo, ba, nola egin dute hau? Eta txalok eta algarak ondoko mahaietan, horrek esan nahi du ondo goazela, txoko batean egongo da Diego Magoa bere globoflexiarekin egiten, ba, txiki txikientzako, edo beste, bueno, oxigeno pixka bat hartzeko, eta hori bukaeran kontzertu bat izango degula, Radio Rebelde talde donostiarrarekin, covers egiten dituzte. Etorri ziren behin bigarren kafera? Bai, bai. Bai, etorri ziren. Bai, ba hori, Nagore eta Xabi, eta hori, 80 eta 90eko covers edo bertsioak, denok ezagutzen ditugu abesti horiek, eta bueno, ja, ez dakit, pintxo pot, hartu duzu zerbait, magia gertuan, ba, bueno, dantzatzen dugu pixka bat, eta juten gara ja jaialdiari bukaera ematen, ez? Eta palmerak jaten dituzu ez, ezagunak dira. Bai, palmerak, bai, auzo hontako palmerak oso ezagunak dira. Bai, bai. Bada palmera turismoa orotzen. Bai. Palmera turismoa. Ikusten duzu ez, jende gehiago. Eta merendola turismo ere, Merendola porque gure aterpera jende asko dator merendolak egitea, urte betetzek eta abar, bai. Begira. Eta azken apunte bezala, nik uste dut aipatzekoa dala, ia ez, dena euskaraz izango dala. Bai, ia dena. Pare bat testurik gabe. Adibidez azken Ba, azken hau. emanaldi hau, ez, La vida toroidal, Roseta Gelatz, Rosa Peláez eta bere semea Arai Peláez, Araiek, 10-11 urte ditu, eta monoziklo malabarrak eta abar zoragarria, artista puska, eta bere ama, Rosa antipodista da, honek ez du esan nahi australiarra dela, <laughs> baizik eta egiten du malabarrak oinekin eta hori, eta zirkoa ereoak istripu superlarria izan zuen orain dela urte batzuk, eta zirkoa utzi beharrean bere, osea, bueno, dena ematen, eta Ze ona. bere, bai, aurrera jarraitu zuen, eta izugarrizko artista da, asko maite dugu, bai, Rosa. Bueno, ba, badakizue hementxe aletu dugu egitaraua, hitzordu ugari, esan dugun bezala etxeko guztientzako, beraz, etorri eta gozatu Amarozko antzerki astearekin. Guk orain musikari tarte bat eskaini behar diogu. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 82.2. Gasteiz eta Arabako Lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 85.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri. Ba, Ines Osinagarekin egingo ditugu hurrengo minutuak bai, joan den asteazkenean, ekainaren 17an aritu ginen berarekin lehen kolpean, baina zer diren gauzak, meloi gehiegi zabaldu, ia meloi bakar bat itxi ez genuen egin, baina beste tarte bat nahi genuen hartu, zuekin, entzuleok, eta Ines Osinagarekin lasai aritzeko, eta hauxe dugu momentua. Beraz, berriro ere Ines Osinaga ongi etorri bigarren kafera. Eskerrik asko, hau da bigarren kafea. Hau da bigarren kafea. Eta kontua da gai askotaz hitz egin dugula, <clears throat> Inesekin, aurretik, esan da bezala, baina, Goiuri Ezeiza Arandiak sarraskia prest dauka, eta guk... Baina lehenengo lapurreta bat salatu nahi dut. <clears throat> Inesek gure liburua lapurtu digu. Eta hortxe dauka, ze bigarren kafekoa da. Sinatuta dago? Bai, sinatuta dago. Durangoko azokan sinatu zigun, eta hor jartzen du bigarren kafeko lagunentzat edo horrelako zerbait, eta nik behar dut orain galderak egiteko liburu hau. Nik uste dut, bai, behar duzula, baina liburu horrek behar duela beste dedikatoria bat. Bale. Bigarren Bai, sinadura bat. Bai, ze hori sinatu zuen, iraganeko Ines bota txuridunarekin haserre zegoen Ines horrek, ez? Hori da, tarteko Inesarek. Eta gainera jartzen du, galduz gero mesedez bueltatu helbide honetara. Eta helbidea da bigarren kafe hori hartuko dugun lekura. Eta gertatzen ari da kafe hori. Hori da. Bigarren kafe hau zen. Askotan gertatzen da nire iraganeko Inesak, ez beti bota zuridunak, egiten ditu gauzak niretzat. Ba, rollo, ez dakizu, esaten duzunean, joder, hau, nola zen Raider hori, eta iraganekoak duela 3 hilabete egin zuen Raider hori, ja, ez? Edo, eta esaten duzu, eskerrik asko, Ines. Mila esker, hau da, ekipo lan bat. Hori zen, ba, nire kapritxoetariko bat, ez disko hori egin genuenean, eta zen kaiera forma ematea, bidai kaiera bat, eta bidai kaiera hortan kabitzen da edozer gauza, osea, ekografia bat, edo terapiako notak, berdin da. Zintilloa gorria da, hori argi neukan. Gauza asko ez dauzkat argi, baina argi dauzkadanak oso argi dauzkat. Postal bat egon behar zen, eta egon behar zen Moleskina bezala, ez da, eske, bueno, hemen horrela gertatzen da. Ze gauza, Nereak postal bat dauka hemen barruan. Ves? Eta dio, dio bizitza gaur dela. Claro, ez dituzu postala kolekzionatuko zuk. Tarteka bakarrik. Vale. Moleskinetan jartzen du, reward of, ez dakit zer, osea, rollo galduz gero, hau izango da, joder, espesa nago. Itzulera helbidea edo, ez? Bueno, itzulera, saria edo, ez? Baina, bueno, eta orduz gero libretetan beti jartzen dut nire emaila, eta jartzen dut mesedez aurkituz gero bueltatu. Osea, rollo, agian zuretzat libreta bada, niretzat balio handia dauka libreta honek, mesedez. Bueno, eske libreta topatzen baldin badizkit norbaitek, buah, txabal. Hor dokumental bat dago. Zeinaren gidoilari zu zaren eta ez zaren nahi gabe. Bi gauzak. Garratza izanen da. Baina guk zuzen zuzenean, sarraskira egin behar dugu salto, ze, Ines Osinagari gaur egiten duen eguraldiagatik galdetu eta mamia sortzen bada erantzunean, pentsa bere letrengatik galdetzen badiogu. Sarraskia. Bueno, sarraskia normalean abestietako esaldi buruz galdetzen dugu, baina nik hasteko, bueno, galdetu nahi dut liburuxka honetan, Moleskine honetan badago hitzaurre moduko bat zuk zeuk, idatzitakoa, eta hemen badago galdera bat oso interesgarria egiten zaidana, eta bueno, lotura duena Durangoko azokan 2022an egin genizun elkarrizketan esan zenuen gauza batekin, eta galdera da nola bihurtu lehia miresmen eta aitortza. Eta orduan burura etorri zait 2022an esan zenigula, adibidez, Ane Martinezek, abesten duela diskoa irekitzen duen kanta, eta zeharo erabaki politikoa da hori. Gu etsaiak izan behar ginen. Eta horren inguruan galdetu nahi nuzuke, lortu duzu hasteko, baduzu erantzuna, nola bihurtu lehia miresmen eta aitortza? Ba, txiri, txiri. Txiri, txiri. Inbidia deseraikiz, elkarrekin hitz eginaz, dena aldatuko da elkarrekin hitz egiten dugunean. Dena aldatuko da hasten garenean konturatzen niri gertatu zaizkidan gauzak ez zaizkidala niri bakarrik gertatu, eta orduan ez naizela ni, garela gu, eta orduan politikoa dela, eta gu guztia, ez? Esango nizuke teoria feministari buruz irakurtzen, nik uste dut ezetz. Niri balio izan didana da, beste zauridun gorputz batzuekin hitz egitea, beraiekin batera negar egitea, beraiekin batera dantza egitea, beraiekin batera ardoak edatea, eta elkar ikutzea. Niri horrek balio izan dit. Hunkitu naiz asko hau entzutean, ze, esan nizuen ja, 2022an, Bai. Beitu, zenbat gauza egin ditu nire iraganeko Inesek nigatik. Eske egia da. Ane izan zen nik, bueno, gose taldea amaitu zenean, gose taldetik bota nindutenean, ez naiz gai hau esateko, Ez naiz gai ez da ere esaldi honek eduki ditzaken ondorioak, asumitzeko. Baina gose bukatu zenean, ni ama izan berri nintzenean, kantatzeari utzi niolako tarte batez, Ane izan zen, nire Leire Martinez, bueno, nahita esan dut hau, Besarkada bat biei, Amaiari eta Leireri, biei. Biei. Eta besteei, zulora. Eta bueno, urte askotan, etsai izateko, osea, bizitzak etsai bezala jarri izan gaitu. Eta gero zer diren gauzak, lagun egin gara. Eta asko hunkitzen nau Aneri buruz, Ane besarkada handia, handia, handi bai zoragarria zara eta badakizu. Bueno, aipatu dugu, ez? Nolabait eskerrak egindako bideari, zure buruari egindako aitortza ere badela, baina badago hemen Gorputzak zubi kantan beste eskertza bat, interesgarria egiten zaidana dela eskerrik asko zuri hau entzuten zaudela gelan etzanda dagoen arima triste hori. Sortzerakoan pentsatzen duzu, jo, hau hemendik hilabete batzutara egongo da norbait, ba ez dakit, Bilbon etxe batean hau entzuten, Aizterratzun bere gelan, edo Gasteizen, ba, taberna batean. Jo, ba, bueno, bi erantzun daude. Barra hori ez da nirea, Haizearena da, Haizea Atxorena da. Bueno, de hecho, Gorputzak zubi letra ez da nirea, Nela Baka eta Nerea Ibartzabalena da, lau eskutara egin zutena, garai hartan. Eta kopla batzuk dira. Eta ezin zen beste modu batera izan, reggaetoi bat bihurtu genuen. Arin-arineko kopla batzuk dira, hori besterik ez eta hori guztia. Eta Haizea Atxo ezagutu nuenik orduan, Haizea Atxo da Arabar Errioxako rapera bat, dena esanda dago orduan, ez? Ez da gauza bera, zuri gipuzkoaner bat izatea, edo Arabar Errioxako euskaraz kantatzen duen rapera gazte bat izatea. Eta elkar ezagutu ginen, ze berak egiten du nik edaten dudan ardoa. Osea, bera da nire ardo dilerraren familiakoa. Ojo, momentu batean uste nuela poetikoa zela, eta bada, baina ez literala ere bada, esan nahi dut. Eske iruditzen zait oso Poetiko egia literala izateko. Haizea, rapeatuko duzu nire diskoan, nola ezagutu zenuten elkar, eske haizeak egiten du nik edaten dudan ardoa. Ze ona. Pues ya estaría. Eta hori haizeak idatzi zuen, ze haizea eta biok batu gintuen zauri batek eta psikiatra batek, eta bueno, ba, asko hitz egiten elkarrekin eta guzti hori, eta esan nion, Haizea, tia, kantatu behar duzu hemen. Eta haizeak bialdu zizkidan bere barrak grabatuta, nahasketa, abesti hori nahasten ari ginen egunean. Zer dan gero prokrastinazioa, haizea ez zen ausartzen bialtzera, eta nik esan nion, venga, tia, bialu, eske mierda bat egin dut, eske mierda bat hau, eta esan nion, beitu, 5 minutu lehenago iristen baldin bada, barruan sartuko da. Eta nik asko empatizatzen dut deadlineak apuratzen dituen jendearekin. Eta asko egiten didate ispilu, eta izan zen konsigna izan zen, entregatu idazu mierda hori. Goazen egitera, kantu mediokreak. Eske dago guai kantu mediokreak egitea. Noski baietz. Saltseo pixka bat. Venga. Zergatik Einstein eta Neymar, zergatik Bob Marley eta Anbotoko Mari, Mauriziarekin Williams eta Nacho Soinulari. Pues hori. Bereziki zergatik Neymar. Sarrirena da letra hori. Hor utziko dugu. Hor utziko dugu. Eta uste dut, bere semeari lehen Neymar gustatzen zitzaiodala. Ados, ados. Baina Sarrik nahi zuen Atletikekoa izatea. Bueno, futbol kontuak. Futbol kontuak. Ba, Ba. orduan paso egingo dugu. Egin paso. Gure askatasuna. Ez dakit zer gertatu den denboraldi honetan, azkeneko urtean, azkeneko bi urtetan, baina badago kontzeptu bat, asteazkenetan elkarrizketa akustikoetan etorri diren talde desberdinak, batzuk pop, bestek rock, beste batzuk folk edo dena delakoa, baina, disko askotan agertzen da errua. Eta erruaren kontzeptua, eta erruarekin burruka, eta baina askotan agertzen da kendu idazu errua, ez? Eta kendu nahi dut gainetik errua, eta hemen aldiz ez egidazu kendu nire errua, ez herri osoaren gure erru zaharra, errugabe ez dut ezer, ez dut ezer egin izan. Ni ziurrenik ez nuke inoiz kantatuko kantu hori, jakin ez banu kantu hori Joseba Eruenaindiak idatzi zuela erbestetik. Ez dizuet esango zein urtetan, baina esango baldin banizue, orduan eta balio gehiago emango zenieke erru horri. Eta nik ez nuke kantatuko kantu hau, ez baldin banuen kantatuko kolektibo baten ahotsetik, eta ez baldin banuen kontatuko nirea bakarrik ez den erru batetik. Batzuetan nik ez dut bakarrik nigandik kantatzen, edo ez dut niretzat kantatzen, edo ez dut nire ahotsetik kantatzen. Ni ahots bat naiz eta gorputz bat naiz, eta beti ez dut Saiatzen naiz ez kantatzen inoiz, nik esango ez nitukeen gauzak. Bueno, hemen ere beste meloi bat. Total, batzuetan bai, batzuetan inkoherentea naiz totala, Baina erru hau ez da nirea, da gurea. Presondegia etxetzat ez dutela espetxe handi bat. Eta amaitzeko pixka bat, auto erreferentzia bat egingo dut. Ze kanta batean bederatzitek ikara basamortu ertzean, <laughs> bertan aipatzen da lehenengo tekikara bizitzea bezain garratza izanen da, bigarren tekikara maitasuna bezain goxoa. Zer da bigarren kafea? <laughs> Beitu, kantu hau da, zu galdetzen duzu nahi duzuna, nik erantzuten duzu puntua jartzen zaidan, ez Bai, da? noski baietz. Kantu hau, Sarrik eta biok, bueno, kantu asko egin ditugu elkarrekin, kotxean kilometro asko, asko eztabaidatu dugu, izugarri, ze ez gaude guztian ados, eta asko gustatzen zaie Sarrirekin eztabaidatzea, konturatzen naiz oso jende gutxik eztabaidatu duela berarekin. Osea, eta dagoela guai. Eta niri ere jende askok ez dit esan, ez, maite dut ez esaten didan jendea, eta frente egiten didan jendea, eta zalantzan jartzen dauen jendea. Uste duzu Sarrik hori pentsatzen duela? Jende gutxik eztabaidatu duela berarekin? Galdetuko diot. Bai, interesgarria iruditzen zait. Baina, bueno, galdetu ingo diot, Bai, ez dut bere izenean ezer esango. Gero esango dutzu, galdetuko tzat eta esango dut. Baina, bueno, bai egia da, osea, dala, ez dakit Sarrik ironia asko dauka, a ber, atera nahi dut hau, ze testua berea da. Askotan, adibidez, Itsasondon joko dudanean, 19an, ekainak 19an, ni bakarrik joango naiz, makinekin ta, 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 eta txiste bezala gogoratzen naiz behin Altzagan kantatu nuela, eta esan nuela, bueno, gaur ez duzu entzungo Joseba Sarrionaindiaren testurik. Osea, kontzertu hontan ez du kolaboratuko Joseba Sarrionaindiak, bale, ez? Osea, askotan, hitz, izen handi bat jartzen duzunean tartean, batzuetan gelditzen gara atzamarrari begira, eta baina, bueno, total, Sarrirekin plazan egin ditugu elkarrekin saio asko, utzi genion egiteari, azkeneko saioak atuen kontuak izan zen espetxean, eta esan genuen jastaria, justizia poetikorik baldin bada, da Sarri espetxera joatea bere poemak errezitatzera. Eta orain egiten ditugu saio eskolarrak. Eskoletan egiten ditugu saioak elkarrekin, eta guai dago, ze ikasleek ez gaituzte ezagutzen, ez Sarri, ez tiparrara hau. Osea, ezagutzen gaituzte agian irakasleek, edo ikasleen gurasoek, edo, baina beraiek ez. Orduan, zoragarria da kantatzea eta kontatzea inongo, sesgo horren jarri gabe edo, ez? Eta gero niri saio eskolarrak asko gustatzen zaizkit, bueno, badaukat irakasle txiki bat nire barruan, pasioa handiz bizi dudana, divulgazioa eta guzti hori, eta balio handikoak iruditzen zaizkit, eskoletako saioak. Bueno, total, kantatzen dugunean kantu hau eskoletako saioan, Sarri kontatzen du nola beretzat maitasun kanta bat den kantu hau. Eta nik kontatzen dut nola iritsi zitzaidanean Sarriren testua esanaz, bueno, maitasun kanta bat egingo dugu, niri ez zitzaidan iruditu maitasun kanta bat, iruditu zitzaidan itxaroteari buruzko kanta bat. Orduan, ez, hemen jolasten dugu horrekin, ez, zer den idazleak esan nahi duena, edo transmititu nahi duzuna kantu batean, kontu batean, baina gero buru jabea dena entzulea da, ez. Zer den bigarren kafea? Buah, hemen, montaña rusa bat. Begira. Adrenalina gustatzen zaizu, ez da? Pixka bat. Guri erabat. Bai, ez? Bai, horrek duen txarretik ere, bai. Engantxatzen du, eh? Kontu eduki behar adrenalinarekin. Kontuz eduki behar da. Bai. Sorkuntza prozesuetan ere bai, askotan estimuloa maite dugu gehiago sortzen duguna bera baino. Guztiz, guztiz. Bueno, sortzen duguna askotan, ez dauka garrantzirik, eh? Hainbesterako. Entzun dizut eta gustatu zait. Aipatu duzunean, abestiak liburu honetan. Eske ez da hainbesterako, benetan. Eta era berean balio handiko zerbait da sorkuntza, eh? Minutu gutxi batzuk ditugu, Goiurik laster, agur esan beharko du, baina geratuko gara hemen, Noarekin. Kaixo, Noa, zaude xili-xilik. <laughs> Noa ari da, Ines esaten ari den guztia hor, idazten. Hor Noa liburu bat duzu, eh? Ez, Beste gauza idazten saiatzen naiz zaitela. Ez galtzeko, hor ari da, ari da erregetoia eta amamen amamak eta <laughs> Bueno, Goiuri, nahi baldin baduzu, galdetuko diot, Inesi, orain eskuartean dituen proiektu pare baten inguruan, eta kantu bat eskatuko diot. Beraz, zuk aukeratu, uste dut joan behar duzula. Martxa egin dut. Moldatuko gara zu gabe, uste dut saiatuko gara behintzat. Faltan botako zaitu eta moldatuko gara zu gabe. Hori da nik etxetik ihesi egiten dudanean, ihes esan dut, joan nahi nuen esan. <laughs> Gustatuko litzaidakena entzutea, batzuetan entzuten dudana beste batzuetan ez, eta nire buruari esaten diodana. Ondo egongo dira ni gabe. Faltan botako naute, eta ondo egongo dira ni gabe. Goiuri Zarandia, tarte batean gurekin zara berriro. Bai, bai, bueltatuko naiz. Zaudela, gelan etzanda dagon, arima triste hori. Belaunak beti eta esku ahurrak, belaunak beti eta esku ahurrak, zilborrak azkazalak ezterrak hezurrak, dardarazten dantza egiten du lurrak. Ines Osinaga dantzan ikusten dugu, eta azken aldian dantzari ez inguratuta ibili da gainera hainbat sorkuntza prozesuetan. Zenbat, hoi da, muxu eman Goiuriri lasai. Ikusiko dugu elkar hemen edo han, ziur. Uste dut 20 minutu barru hemen. Bai, ez. <laughs> Dantzarietaz ari nintzen, hainbat proiektu eskuartean, Bai. Ostiral honetan, ez, noiz duzue, azkeneko emanaldi bat daukazue Ane Labakaren Hori da. Hezur berriakekin. Baina Ane ez da dantzaria, bertsolaria Ez, badakit, bai, hor daukazu proiektu bat, badakit. Eta bestea daukazu, Garazi Egigurenekin, Aizuloan duela gutxi egin duzu holako preestreno moduko bat. Bai, hori da. Nondik hasiko gara? A ber, bueno, desordenatuta kontatuko dizuet, baina, bueno, zuek lasai hartu Nik ere kafea. nahiko desordenatuta galdetu dizut den dena esaten hasita. Eta ni nengoen despistatuta entzunaz Olatz Salvador kantatzen hemen gorputzak zubin. Gustatzen zait asko kantu hau. Asko, asko, asko. Hau izan zen Olatz Salvador autotunearekin entzun nuen lehenengo aldia. Bai, más o menos. Ez, lehenago entzun nuen, baina bai, hor utziko dugu. Olatz, besarkada bat zuri ere bai, maite zaitut eta badakizu. Ia, zertan nabilen orain? Bueno, lehenengo, Ane Labakarekin hezur berriak. Amaitzen dugu, ez baduzu ikusi, azkeneko aukera daukazue ekaineko 24an Lekitxon. Hezur berriak da Ane Labakaren poesia liburu bat, bere ez amatasunetik, baizik eta amatasunak zeharkatzen zuen inguruan idatzi zituen poesia txatalak biltzen dituen liburu bat, eta liburua aurkezteko, antolatu nahi, egin nahi izan zituen Anek bertso saio literario musikatuak. Beraz, Ane gai jartzailea da, ni naiz Aneri fondoa jartzen dion musikaria, eta pare bat kantu kantatzen ditut. Baina, txispun. <laughs> Propio hezur berriak sortu dudan kantu bat, dala pixka sarraskia bezala. Bueno, sarraskia ez, nola dago Jurik hasieran egiten duena Sarrera deitzen diogu, bai, ez dauka hola izen zehatz bat. Ba, nik Aneren liburutik hartu nituen esaldi txatalak, kontestuz atera nituen, denak nahastu nituen, eta arekin egin nuen testu berri bat, ez dela nirea, Anerena dena, baina ez da Aneren testu bat. Bale, nola izena, nola deitzen diozu horri? Ze, akaso guk Goiuriren horri deitzeko balia dezakegu hitz hori? Ez dakit, birziklapena da. Nik behin Elizar Begoñari entzun nion, berak, arte garaikideari buruz gehien interesatzen zitzaiona momentu hontan, zela aurretik sortua zegoena zatitu, eta zati txikiekin zerbait berria proposatzea. Eta izugarri gustatu zitzaidan. Eta argudio hau erabiltzen du coverrak egiteko, hartzeko Lourdes Iriondoren kantu bat eta hori sartzeko nire kantu batean, Mauriziaren irrintzi bati autotunea jartzeko, Goseren kantu bat hartu eta ukelelearekin elektronifikatzeko, eta Ane Labakaren liburu bat, poesia liburu bat hartu eta hortik esaldiak hartu eta kantu bat egiteko. Ez dakit nola egiten zaien, kompostajea? Kontua da kompostajeak herri hontan baduela halako beste usain bat. Ez, herri hontan Euskal Herriaz ari nintzen. Ah, bale. Bai, Ah, bai, herri hontan. Zure herria nire herria da. Bai, herri hontan kompostajeak egin zuen alderdi politiko batek, kanpaina politiko oso zikina egitea hainbat, alderdi gobernutik ateratzeko. Bai, Orduan, agian apropiatu beharko ginateke kompostajea. Igual bai da, egiak, apropiazioa. Ez? Vale. Ez dakit. Tipa rara bat izatea guai dagoena bezala, ez? Ez dakit. Badago apropiazio bat hor. Bueno, total, hezur berriak ez baduzu ikusi, azkeneko aukera da 24an guai izango da, ze Lasarten hasi zen, Ane Lasartekoa da, Lekitxon amaituko da, Ane orain Lekitxon bizi da, eta 9 iraun du birak, hezur berriak plazan, haurdunaldi bat bezala. Eta guai izaten ari da, ez dakit, Amaia Agirrekin batera oholtza konpartitzea, eta ikustea Amaiak nola bizi duen amatasun hau, Uxue Albert nola bizi duen, edo Miren Amurizak nola bizi duen orain, edo Alaiak, edo dena delakoa. Onintza ere tartean izan duzuen momentu batzuetan, ez da? Bai, baita ere. Oihan Aiguaran ere bai, Jone Uria ere bai, gero, bueno, gauza gertatu dira. Eta niretzat izan da superpolita, bertsolari señorakin egitea biratxu bat, eta bertsoak entzutea, oholtzatik. Ni ez naiz oso bertsozalea. Ze, hau da esatea bezala, ardoa gustatzen zaizu, bakarrik gustatzen baldin bazaizu ardo ona, igual ez zaizu gustatzen ardoa. Edo igual bai, ez dakit. Bueno, niri bertsoa, bertsolaritza bere hortan ez zait gustatzen, gustatzen zait, señora bertsolariak entzutea kantuan. Orduan, guai izan da, dantza, esan didazu, dantza. Bueno. Bueno, hezur berriak, beraz, ikusteko azken aukera entzule Lekeition, ekainaren 24an. Hori da. Ane Labakaren, proiektua, liburu horren inguruan hemen bigarren kafean aritu ginen zuekin. Hori da. Hezur berriak atzean ere badagoela hitz bat Euskal Herriko hainbat txokotan. Zer? Zer? Kantatu ingo dizuet hezur berriak, ez dut inoiz, grabatu. Ados, ba, guk grabatu egingo dugu. Bale, baina kontatuko dizuet, bueno, nire sekretutxo bat, eta ni naiz pixkat bertsolari. Olatz Salvadorrek esaten dit askotan, Ines, tia, hartu erabakia kantuetan, kantua horrela da, erabaki eta gero ikasi, eta egin beti horrela. Ba, ni naiz musikari hori, bale? Ni badauka letra, baina melodia, badauzka gauza batzuk argi eta beste batzuk. Inprobisatzea gustatzen zait. Egingo dugu kantua, Venga. eta gero aizuloari helduko diogu Super ondo. Tartetxo batean. Inaso Osinaga. Ordenatzen gara pixka bat, ez da? Pixka bat, ze biok ere beharra badaukagu. Venga, goazen. Claro, bien pentsatzen, ja kantua horrela geldituko dela, osea, orain kantatzen dudan bezala, nola grabatzen dudan, hau da deadlinea bezala. Buah. Pasote. Kantua zure izango da, edizio eskubideak ere bai. Guk saldutako prezioan. Guk jarriko dugu entzunezko talentua, baldin eta jartzen badugu, hortik aurrerako guztia zurea da. Ines Osinaga hezur berriak, entzuleok, ba, oraindik grabatuta ez dagoen kantua, baina zuzenekoetan inoiz jo duzuna esango dugu. Bai, Ane Labakari eskaintzen diot. Venga, Ane Labaka, besarkada handi bat, musu handi bat, bigarren kafetik, Ines Osinaga hezur berriak. Jakin dut hezur berriak dauzkazula, azkenik ari naiz iristen, egunero hutsetik abiatzen, ez naiz 10 galderatan kabitzen, oroitu arren tartean tartean, baginela ere orain artean, handiegia naiz nire itzalean. 3 egun oso gaur bakarrean, lehertu naiz, lehertu zara, betazara gori betzuloak su, faltan hartzen naiz badakizu, betazala guri betzuloak zu, faltan hartzen naiz ta badakizu, orain badakizu. Nola egiten da garrasi barrurantz, izotza bada komuneko zorua, goizegi da ospatzeko bere dago sabaia, hau ez da zauri zahar orbaindua, lehertu naiz, lehertu zara, eta zara gori betzuloak su, faltan hartzen naiz badakizu, oh, betazalan guri betzuloak zu, faltan hartzen naiz ta badakizu, orain badakizu. Txiki bat neukanik hor parez pare, lehertu naiz, lehertu zara, beta zara gori, betzuloak su. Faltan hartzen naiz badakizu, beta zala gori, betzuloak zu. Faltan hartzen naiz ta badakizu, orain badakizu. Orain badakizu. Orain badakizu. Guau, hezur berriak, Ines Osinaga eta Ane Labakaren hitzak, gure bigarren kafeko momentu eder hauen artean. Ines badator gure entrevista setera bueltan, eta benetan entzuleok, azken txanpatxoari helduko diogu berarekin, nahiz eta zuek gu bezain gustura egon zaitezketen eta Benetan jarraitu nahiko azken txanpa, ez da? zenuketen, bai, ez da? Bai, ez da. Bai, bai. Bai, eske hau dauka, adrenalinak. Aizuloa. Venga. Sorkuntza prozesu luzea, kolaboratiboa, jende ederrarekin, bueno, guk behintzat maite dugun jendearekin osatu duzuna. Nik ere bai. Nik hortara aspiratzen dut bizitzan, eh? Sortzera maite dudan jendearekin. Gero, kobratzera ere, ez? Baina sortzera maite dudan jendearekin. Eta ari zara sortzen maite duzun jendearekin. Bai. Hortan dago. Eta Izuloa izan da prozesu bat, guzti hori, esan duzun guzti hori, eta erraza. Eta aldarrikatzen Ze batzutan maite dugun jendearekin sortzea ez da erabat erraza izaten. Ez. Eske askotan sortzea ez da erraza. Eta badirudi sortze prozesuak izan behar direla luzeak, atramilatuak osea, nik gogoratzen dut, badon, bueno, Korrika sorkuntza beka batekin egin genuen opera postdramatiko bat, interdisciplinarra, eta egin genuen lan dantzariak, aktoreak, musikariak, bisualak, arte zuzendaritza, eta prozesua izan zen ederra eta konplikatua. Eta kasu hontan, ari da izaten erraza. Eta aldarrikatzen dugu hori, Garazirekin hitz egiten, eta esaten dugu, claro, eske izan daiteke erraza ere bai, ez? Eta badirudi gauzak erraz egiten ditugunean, ez dakit meritu gutxiago daukan, edo balio gutxiago daukan, edo niri hori ukulelea jotzak erakutsi dit. Ni gaztetan jotzen nuen trikitixa ondo, ondo eta que te cagas artean, ez? Super ondo, super ondo. Bestela ez nuke ziurrenik publikoan joko. Ze askotan gauzak ez ditugu egiten que te cagas egiten ditugunen arte publikoan. Ez, eta orduan inoiz ez ditugu egingo kroketa goxoak, ze kroketa goxoak egiteko egin behar direna dira kroketak. Eta ez kroketa onak, egin behar dira kroketa asko. <laughs> Eta halakoren batean goxoak ateratzen zaizkizu. Ba, ukelelearekin, ukelelea izan zen, nik gitarra inoiz ez naiz ausartu jende aurrean jotzen, ze ez dakit gitarra jotzen, bakizu. Bai. Eta gero igual jotzen du gitarra eta inoiz ikusten dauenak jotzen gitarra, esaten du, joder, tia, baina jotzen duzu gitarra. Bai, bai, jotzen dut gitarra, baina ez dakit gitarra jotzen. Eta nire buruari baimena ematea ukelelea jotzeko nahiz eta ez jakin ukelelea jotzen, eta ukelelea jotzea izatea hain erraza, ze ukelelea jotzea erraza da. Da panderoa jotzea bezala, erraza da. Panderoa ondo jotzea zaila da. Baina jotzea erraza da. Instrumentu guztiekin gertatzen den zerbait da. Denak mugaraino eramatea zaila da. Biolina jotzea ez da erraza. Ez, esan nahi dut zailarekin. Ah, esaten Instrumentu guztiak ondo jotzea dela zaila. Denak daukate nahi duzun tokirainoko bidea. Bai, baina gauza batzuk behin jotzen duzula, ondo jotzea errazagoa da. Bueno, curva de aprendizaje bueno, Hori da, berdin da. bai. Baina ukelelea jotzea erraza da, oso erraza da. Eske, ez duzu fa maiorra jotzeko cejilla jarri behar atzamarrean. <laughs> Osea, ni cejilla puta horrek, ez dit uzten egiten, bueno, kintak igual bai, baina cejilla ulertzen didazu, ez da? Inoiz ez naiz ausartu. Eta ukelelea nola ez dudan, ez dakidan ukelelea jotzen eta gaizki jotzeko baimena eman diodan nire buruari, bueno, gaizki ez, ez dut esan gaizki, ze ez du jotzen gaizki. Ez duzu gaizki jotzen, hori da. Hori da, hori da. Erraz. Erraz. Eske dago guai gauzak erraz egitea. Bizitzak ez dauka zertan konplikatua izan. Batzuetan mina ematen du bizitza, baina bizitza erraza izan daiteke. Eta sorkuntza ere bai, aizuloa izan da super erraza, bakoitza beretik jarri du, eta Garazi izan da oso abila, errespetatzen bakoitzari. Gure sorkuntzako espazio horietan daukagun autoridadea zelabait, baina era berean jarri dizkigu mugak eta esan digu hau, bueno, Garazik oso maitakor esaten ditu gauzak, ez? Ez, nik gogoratzen esaten zidanean, Maite, ez dut oso argi ikusten hau, eh? Hori da ez bat. Hori da. Bueno, hori da ez bat, sorkuntza prozesu kolaboratibo batean zeinatan berea den narratiba eta berak oso argi daukan zer esan nahi duen, ez? Orduan, lana izan da niretik jartzea, baina Sara Zozaya entzuten, edo Sara Zozaya entzun, eta, bueno, eske, Sara Zozaiarekin Oholtzan. Pff, ya estaría. Osea, oso guai, ze Garazirekin asko konpartitu dut oholtza, gero Garazirekin konplizitate handia daukagu sorkuntza, ni Garazirekin inprobisa nezake eta berak ere inprobisa dezake eta ari gara gauza antzerakoa kontatzen. Hori ez da sortzaile askorekin gertatzen eta gertatzen denean zaindu behar den binkulo bat dela uste dut. Binkuloekin ez da beti gertatzen eta batzuetan jak egoten da match hori. Eta niri Garazirekin gertatzen zait. Orduan Garazik esaten dit, Ines, libra daukazu azaroko 27? Bai, bale. Ez du galdetzen zertara goazen edo zer egingo dugun. Bueno, total, berdin da, porque esaten baldin badit ere, nik ez du bezpera arte... Bezpera metafora Bezpera kontzeptuala, bai. Kontzeptua da, hori da, ora. Bezpera kontzeptua da. Orduan, Aizuloa ari da izaten guai, egin genuen aurre estreinaldi bat, ze estreinatzeko oraindik ez gaude, baina badakizu, bueno, deialdiek diru laguntzak eta badauzkatela baldintza batzuk, eta estreinaldi bat egin behar genuen, eta egin genuen garai honen, eta egin genuen estreinaldi bat ez irekia edo, bueno, maitakor begiratuko gaituen jendearekin. Zeinetara bigarren kafeko kideak gonbidatuta egon ginen eta ez ginen joan den dena esaten hasita hemen autofustigatuko gara pixka bat. Ez, fustigatu ez, Ah, jarri medaiatxo bat, gonbidatuak izan baldin bazineten. Saio hortarako, Ze polita. Dena esanda dago. Baina nik penatxoa badut. Etorri. Bueno, ezin izan nuen, ez nuen energiarik izan kontzertura iristeko. Eske batzuetan gertatzen da. Bueno, hori beste meloi bat da, baina nahi dut esan. Osea, guk nahi izan genuen bertara gonbidatu aurreestreinaldi bat ikusteko gai dena. Aurreestreinaldi bat da zerbait oso zaurgarria, zuk sorkuntza prozesu batean konpartitzen duzuna jendearekin, baina oraindik ez dago bukatuta, oraindik ere testeatzen ari zara gauzak, eta nahi duzu kritika. Nahi duzu feedback hori, baina uste dut zaindu behar dela feedback hori zaintzarekin izan dadin, eta guzti hori, eta nahi duzu feedbacka benetan jendeak egurra eman diezazun, baina maitakor begiratuko zaituenak egurra eman diezazun ondo, ze kritika izan daiteke zaintzatik. Bueno, guzti hori orduan egin genuen, eta jo, eske oraindik ezin dizuet esan uste dut noiz eta nun estreinatuko dugun, baina uste dut ez, ez, ze sareetan begira nengoen ni, eta ez dago Komorebi produkzioaken Ba, orduan perfilena. ez. Orduan ezer Bai, ez. eta Garazi Egigurenek uste dut jakinaraziko digula, Bai, ez da, arazorik gabe. etorriko da Garazi Iñigo, esatera. hau ta hau, horrela. Ze etxean konfiantzak hori dauka, autogonbidapenak onartzen ditugula. Bai, udara eta gero izango da, horrela lasaitasun osoz, eta gero Aizuloa ni asko gozatzen ari naiz, sortzen lemazain izan gabe. Eta hori ari da izaten zerbait oso gustagarria, erabaki guztiak ez hartzea, proposatzea, baina denaren ardura eduki gabe, narratibaren ardura eduki gabe. Erabat. Eta hori ari da izaten oso guai, ze niri asko gustatzen zait lema eramatea. eta erabakiak hartzea, baina gustatzen zait ere eraman nazaten. Erabat ados nago, baina gehituko nuke gauza bat. Ze garrantzitsua den lemazain batentzat, lemazain izaten dakien norbait lemazain izan gabe ondoan izatea. Guztiz, Hori da, guztiz, luxu bai. bat. Bai, eta iruditzen zait sorkuntza prozesuetan fokoa jarri behar den zerbait dela, eh? Ze batzuetan sorkuntzaren izenean gaizki tratatzen dugu elkar, sorkuntzaren izenean asko estutzen dugu gure burua, ondokoa, bata bestea, todo por la obra, todo por la obra ez, inoiz ezin da izan obra pertsona. Bueno, gero hemen betikoa da, ez da? Zaindu behar da proiektua, zaindu behar da kolektiboa eta zaindu behar da norbanakoa. Bueno, ba, hortxe, ahal dugun bezala egiten dugu, batzuetan hobeto, beste batzuetan txarrago, baina Aizuloa hortxe, gainera esango dizuet, Aizuloa, bueno, hasieran egin genuen Tabakaleran pieza motxa bezala, Garazi eta biok bakarrik, ba, dantzan asko funtzionatzen dute pieza motxek. Nik dantzan ikasi dut kontzeptu hori, eta oso guai dau. Da, 13, 16 minutu bitarteko pieza motx bat, peli baten kortoa bezala, ez? Eta guai dau, eta hau uztailean egingo dugu, esango dizuet nun, Areatzan, uztailak 9an. Ez que niri esan didate, mesedez, mikrofonoan bota agenda, bale, tia? Ja que Instagramen ez duzun esaten, ba, bota agenda. Areatzan, uztailak 9. Short. Zuloa short. Zuloa bale? short. Pieza motxa Garazi eta biok. Bai, eta gero, jo, uztailan, eske nik udaran ez dut egiten lanik, Iñigo. Eta noa, barkatu, dago Iñigori hitz egiten, Iñigori bakarrik. Zer moduz zaude? Ondo. Bale. <laughs> Nik udaran ez dut egiten lan, hau da tiparrara bat izatearen albo kaltetariko bat, da musikari arrara izatea, bizi ahal naiz eta kobratu ahal dut udaran esplotatu gabe nire burua, eta bueno, duela urte batzutatik hona, etxean haurrak ere bizi direla, ba, asko laguntzen dit. Orduan abuztuan agenda blokeatzen dut, ez dut lanik egiten. Bueno, a no ser Bai. Badakigu denok. Hauek dira nere printzipioak, baina. Hori da, a no ser bi aukera daude, edo deitzen dit norbaitek egin behar dudana eta galdetu gabe noana, edo eskaintzen dute izugarrizko dirutza. Bueno, nire printzipioak, nire dauzkat printzipioa, baina saldu nitzake. Hori da, ze iraila eta urrian oporrak egiten ere badakigu. Hori da, eta hilabete baten prezioan 3 hilabete oporrak egitea gauza ederra da. Orduan, ba, nire printzipioa zalantzan jar nitzake. Bueno, nahi dut esan, abuztuan ez dut lanik egiten, ez da askotan gertatzen hori musikari profesional izanda. Profesional dinot nire lana hau denean. Eta uztailan iaz hartu nituen uztaila eta abuztua biak jai, eta kalte egin zidan. Osea, gaixotu nintzen. Nahi dut esan, ni nire lana asko gustatzen zait, lanik ez egitea ere asko gustatzen zait, baina bi hile ni lanik egin gabe eta eskolako irakasleak ere lanik egin gabe luzeegia egin zitzaidan. Eta nire etxean bizi dan beste heldua lan izugarri asko egiten etxetik kanpora. Oso gogorra izan zen, eta aurten erabaki dut abuztuan ez dudala egingo lanik etxetik kanpora, lan kobraturik, gura dut esan, eta uztailan bai. Baina bakarrik egingo ditut lan gustagarriak eta deadlineik ez. Ondo dago. Niretzat sortzea deadlineik gabe plazerra da. Lana da deadlinea dagoenean. Osea, nik kobratzen dut deadlinea errespetatzearren. <laughs> Horrelako zerbait bakizu. Edo itxaroteagatik. Nik itxaroteagatik asko kobratzen dut. Bai, eh? Kantatzeagatik ez hainbeste. Bai, nahi baldin baduzu ni egotea zure ekitaldian eta kantatzen, eta nahi baldin baduzu egotea goizeko 9:00 soinu proba egiten. Bai. Ekitaldiko hasieran eskaletako lehenengo 5 minutuetan kantatzea kantu erdi eta gero eskaletaren amaieran kantatzea bi kantu. Garestiak ez dira kantua, garestia da beste denbora bai, ados. Ba, deadline bat jarri behar diogu gure buruari, eta da entrevista hau. Jo, guai egon da, eh? Amaitu egin behar duela, oso guai egon da, bai. Bai, bakizu zer, uztailan noiz da? 16. Bueno, eske hori ere ezin duzu kontatu, baina nere fantasia bat egi bihurtuko dut. Uztailak 16, Ines Osinagak bere fantasia bat egi bihurtuko du, uste dut, hau dela, amaitzeko modua. Ez, kantatuko dut organista batekin. Ah, kontatuko duzu beraz. Bai, ez dut esango nun, porque ez Ados, hasi da, ezin da kontatu, <laughs> gero ja pixkanaka bai. Bueno, bai, pixkanaka Kantatuko bai, duzu bai, organista batekin. Bai. Eliza batean, beraz. Eliza batean asko gustatzen zait elizetan kantatzea. Uste dut badela nire umetariko, ni umetan elizara eraman naute dino, ze nik ez nuen erabakitzen, baina joan naiz, eta bazen eleizan, ez daukat horrelako, ez dut traumatiko hori gaztea izan nintzen arte, baina umetako rekuerdoa da eleizan kantatu daiteke. Eta egin daitezke bigarren ahotsak, eta ez dizu inor gaizki begiratzen. Niretzat bazen horrelako zerbait. Bueno, eta gero orain ni naizen hontatik eta nire kritikotasun hontatik elizataz apropiatzea gauza paganoak egiteko izugarri gustatzen zait. Gauza ederra da. Ines Osinaga plazer bat izan da, benetan, mila esker. Jose ondo, ez dugu itxoin behar 4 urte, bale? Bestela akumulatzen zaizkie gauzak. Egia da, bai. Oraindik meloien kontu hori argitu behar dugu. Ai, hori da. Txaranga, gauza pila bat. Meloiak salgai. Entzuleok, ba aurrera egingo dugu eta giroz aldatuko dugu, baina musika giroan, asko maite dugun beste musikari batekin Haizea Martiartuk duela egun bi atera du Triumph bere hurrengo diskoaren aurrerapen kantua eta, bueno, ba, jazza gustuko baduzue zoragarria, jazza gustoko ez duzuela uste baduzue, entzun Triumph, Haizea Martiartu. Entzuleok, bagoaz bihar goizeko 10:05ean, hementxe bigarren kafean zaindu eta izan ondo. Keep calm and bigarren kafea.